Sí, en castellano ya lo tengo, pero que me lo pasaran en euskera. Vale, creo que ya me lo han pasado. Vale, pues en cuanto lo tengáis, mándamelo porque yo preparo el material para dejarlo montado. Para dejarlo preparado para la... Vale, vale. María Eugenia mañana. Pero aguanta. Porque si no, tío, aguanta y me dice, oye, ¿tú qué hiciste? Si me dejas los que me pararon el café, pues va y venga. Era una manera. Ya, aunque me lo se arregla. Vaya, horrela ikusi nuen.
Arratsaldeon, eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaurkoan, uztaileko ezohiko bilkurarako deiak dioen bezala, hain zuzen ere bilera deitu dugu, eta bilera honetan, udalbatzaren bilera honetan, 13 puntuko gai zerrenda dugu. Hasi aurretik, ohar pare bat, edo behintzat aipamen bat bai egin nahiko nuke, YouTube bidez ikusten ari diren, edo gero ikus dezaketen herritarrei. Dena gera jakitun ze egoeratan gauden, osasunaren aldetik esan nahi dut, eta kezkatuta gaude. Kezkatuta gaude, hain zuzen ere, inoiz izan ditugun daturik deigarrienak ditugulako azkeneko astetan, eta orduan, bai gure aldetik, nik pentsatzen dutenen aldetik, eta herritar guztien izenean ere hori eskatu nahiko genuke. Ez azkia eta gogoan hartzen jarraitzia, hainbat hilabetetan hartu ditugun neurri horiek, ez? Prebentzio neurriak eta elkarrekin elkartzen garenean, hainbat pertsona elkartzen garenean, kontuan hartu behar ditugun neurri horiek. Eta beti bezala, gure elkartasuna, noski, gaitzaren ondorioak, bereziki, gogorren jasatzen ari diren pertsona guztiei. Gaurko gai zerrenda esan duan bezala, 13 puntukoa izango da, eta aurrekoetan ere egin dudan moduan, bozketa egiten dugun momentuan, gero gogoraraziko dut, bozketaren emaitza gehien bat, hastia izan dezaten, ondo jasotzeko eta hemen bertan ez dauden, hau jarraitzen ari diren pertsonek erresago izan dezaten ulertzeko. Orduan, gehiegitan esaten badut, barkatu, asmo nagusia horixe da zuzen ere. Lehenengo puntutik hasiko gora, eta eguneko aztergaietatik, lehenengo gaia dugu, ogasun ondare eta kontuetarako batzorde berezia, eta 2020ko kontu orokorra onartzeko proposamena. Ogasun arduradunari emango diotitza, berak azalpena egin dezan, sarrera egin dezan, eta gero beste taldek, udal taldek hitzartu nahi baldin badute, izango dugu horretarako aukera. Beraz, Juan Mari. Bai, eskerrik asko, Txomin. Udalaren kontu orokorra osatzen dutela udalaren kontu orokorrak, ez ezik Hondarribia Lantzen, baita ere sozietatea eta Arma Plaza fundazioak, urteko kontuak bietan onartuta daude, kontu orokorra onartzen den duten agiriak honako hauek dira txostenian dokumentotan agertzen dira, bai balantzia, bai galera eta irabazien kontua, ondare garbiko aldaketen egoera, eskudiro fluxuen egoera, aurrekontu likidazioa eta memoria izapediari dagokionez. Ogasun kontu eta ondare batzordean irizpena eman zen maiatzaren 13an diktaminatu zen, eta kontu orokorra jende aurrian 15 egun ondorez, inungo alegaziorik ez da aurkeztu, eta kontu orokorra kontu hartzaileen baiezko txostena daka. Beraz, 2020ko kontu orokorra onartzeko proposamena egiten da. La cuenta general fue dictaminada favorablemente en la Comisión de Hacienda celebrada el 13 de mayo de 2021. La cuenta general está formada, entre otros, por los siguientes documentos, tanto balance, cuenta de pérdidas y ganancias, memoria y acta de arqueo. Las cuentas anuales de Hondarribia Lantzen y Arma Plaza también han sido aprobadas tanto en el Consejo de Administración como en el Patronato en cada caso, y la cuenta general del Ayuntamiento se ha aprobado en plazo, ha sido informada favorablemente por intervención, y en la sesión plenaria procede la aprobación definitiva de la misma tras el transcurso de 15 días sin que haya habido ninguna alegación cuando se ha expuesto al público. Eskerrik asko. Bai, hitz hartu nahi baldin bada, orain da momentua. Bai, Igor.
Bai, arratsaldeon eta eskerrik asko hitz emateagatik. Nire interbentzio hizkuntza bakarrean egingo dut ez errepikatzeagatik birritan, onartuko didazulakoan. Eta labur-labur aurrez ere aritu izan garelako gai honi buruz. Soilik aipatu nahi genuke EAJaren gobernu taldeak behin eta berriro aipatzen duela herritarrak ardatz. Eta kontu likidazio honetan ikus dezakegu 2020. Urtean herritarrak ez direla izan udaletxe honetako lehentasun. Pandemia garaia bizi izan dugu, pandemia garaian ere darraigu, baina bereziki diru laguntzak eta herritarrei gehien laguntzeko unea zen 2020. Urte horretan berriz ere superabita izan dugu Hondarribiko udaleko kontuetan. 4 milioi euro inguruko superabita. Aipatuko dugu, berriro oroitaraziz, gutxi gora bera ere, 58 milioi euroko altxortegi gerakin gordina daukagula, eta urtetik urtera gehitzen dijoana. Nola gertatzen den hau? Aurrekontuaren aurrikusitako 150 gauzatuta. Nahikotasuna esango nuke. Baina, beste alde batetik ere aipatu nahiko nuke, eta lehen oroitu dudan bezala pandemia garaian bizitu dugun urte honetan, gizarte zerbitzuen partidetatik garrantzia handiena dutenak edo laguntzara bideratutakoak bereziki direnak 150 inguruan gauzatu direla. Aipatu nahiko nuke ere autonomo eta enpresei bideratutako diru laguntza berezia onartu genuela aurreko ekitaldian eta 125 ez gerela iritsi emandako laguntza. Genero berdintasunean 102 eskas erabili ditugu. Alokairurako diru laguntzetan aurrikusitakoa apenas gauzatu da, 0tik gertuago beste zeretik baino. Horrela, guk ezin ditugu ontzat eman kontu hauek. Ezin ditugu ontzat eman ere, jakinik aurreko urtean eta bizitutako egoera larrian, non herritarren gehiengoa etxeratuak izan ginen, laneko diru sarreren zailtasunak nola izan ziren eta udal zergak nola kobratu zituzten, 15 eguneko epean iraian ikasturtearekin batera, denak batera, lagundu baina zailtasunak gehituz herritarrei, eta ez ditugu ontzat ematen udal kontu hauek. Ez direlako sozialki onargarriak. Aipamen berezia ere egin nahiko genuke Hondarribia Lantzeneko kontuei. Hondarribia Lantzenen aipatu izan dugun bezala, zuloa daukagu, ez dakigu zer gertatuko den zulo horrekin, eta Hondarribia Lantzenek kiroldegia kudeatzeko dituen 2 kontratuak iraungita ditugu egun. Kudeaketa kaskarra. Beraz, guzti horrengatik, gaur ekartzen den lehenengo puntu honi kontra bozkatuko diogu. Mila esker. Eskerrik asko. Beste hitzartzerik? Bai? Ezagik. Arratsaldeon. Gure asmoa ez da errepikatzea, Igorrek aipatu ditu eta argudioak ildo beretikuk enfasi jartzeko berdintasun politikaren alorrean etengabean eskatzen ari garelago eta azpimarratu nahiko genuken berriro ere. Beraz, esandakoa esan da gure aldetik, uste dugu aurrekontu orokorretan gizartearen ikuspegitik pisu handiagoa behar dela,
eta gure jarrera batzordean horrela planteatu genuen abstentziora aldea joko du. Hori da gure plantean, eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier, Noemi. Nik argi bide bat ere eman nahi nuke, inongo eztabaidatan sartu gabe, baina berez, aipatu den bezala, prozedura aldetik, betetzen dugun eta bete beharreko kontu orokorraren onarpena ari gera eta ez gera aurrekontuaren likidazioaren azterketan ari, garbi dago, badagola gaia hitz egiteko aukera, eta hori dela eta horrela hitz egin da. Beraz, ondo iruditzen baldin bazaizue, bozketari ekingo diogu. Eta kontu orokorra onartzeko proposamenaren alde, kontu orokorra onartzaren kontra, abstentzioak, hortaz, kontu orokorra onartu da, aldeko 9 boturekin, EJ-renak, kontrako 2 boturekin, Agotxanitzenak, eta 3 abstentziorekin, PSE eta EH Bildurenak. Bigarren puntuari ekingo diogu, segidan, eta bigarren gaia dugu hain zuzen ere aurrekoarekin lotuta, 2020ko eragozpen txostenaren berri ematea. Hemen ez dugu bozketarik, eta hain zuzen ere, kontu hartzaile Andreak, urtearen azterketa, aurreko urtearen azterketa egiten denean, gardentasunaren izenean, txostena egiten du, kontratazioaren egoerari buruz, eta nabarmen iruditu zaizkion puntuak jartzen ditu mahai gainean. Eragozpen txosten, beraz, erreparoen txosten honi toki egin behar zaio udalbatzan, eta horretan ari gera. Eta bestetik, nik bai aipamen bat egin nahi nukela, beste hitza eman aurretik, adierazteko txostenaren irakurketatik gure irakurketa dela hobekuntza egin dugula aurreko urteekin alderatuta. Bai, kopuruz eta baita nolakotasunez ere. Eta gainera txostenean 2020ko datuak agertzen diren neurrian, esan behar dut, 2021ko uztailean gaudenez, bukaeran gaudenez, txostenean agertzen diren zenbait prozesu bideratu ditugula eta beste batzuk bideratzeko puntuan ditugula. Beraz, alde horretatik, uste dugu, bidean ari garela, inon ezin gara hor gelditu. Eta horrek esan nahi du, hobetu egin behar dugula. Eta hobetzeko, honako erabakiok hartu ditugu, txosten hau oinarritzat hartuta. Lehenengo, arduradun teknikoak eta politikoak elkartzen garen mahai politiko-teknikoan, mahai gainean jarri dugu gaia, txostena. Gure buruari eginkizuna jarriz noski elkarrekin arduradun tekniko eta politikoek txostena aztertzeko eta azterketa horretatik hobekuntza plan bat diseinatzeko. Hobekuntza plan horretan, ohikoa direnez, lehentasunak, egitekoak, arduradunak, epeak, finkatuko ditugu lankidetzan eta horretarako gidari lanak egingo ditu kontratazio departamentuak. Hori egiten dugunean, beste udal taldei azalduko diegu, berri emango diegu, eta jarraipena egiteko modu ere jarriko dugu. Eta gure aldetik horixe esan nahi nuke jakina denez, bai kontu orokorra eta bai orain aipatzen ari naizen eragozpen txosten hau,
berez, kontuen Euskal Epaitegiak egiten duen ikuskaritzara eramango da, bere garaian, eta prozedura jarraituz. Beste hitz hartzerik, nira, bai. Bai, bueno, hau, aipatu urtetik urtera udalbatza, ezoiko udalbatza honetan Uztaileko ezoiko udalbatzan azaltzen zaigun txostena izan ohi da. Aspalditik Ahotsanitz udal taldearen izenean egokitu zait eskatzea neurriak hartzeko horrelako eragozpen txostenik izan ez dezagun Hondarribiko udalean. Tamalez 2020 urtean berriro izan dugu txostena, baina alkateak aditzera ematen du neurriak hartuko dituztela. Neurri horiek ere aspaldi eskatuak izan dire, esperantzaz jasotzen dugu, neurriak hartuko direla esateaz gain, neurri horiek gauzatzea. Txosten honen inguruan bai egin nahi genuke nolabaiteko hausnarketa. Eta hausnarketa datza, 7 txosten izan direla eragozpen etengarria, 27 txosten izan direla eragozpen etengarria dutenak. Gehien bat zerbitzu prestazio kontratuei dagozkienak, baina baita ere langilegoaren kontratazioaren ingurukoak eta baita dirulaguntzen ingurukoak ere. Berriro ere kezka azaltzen dugu, Ahotsanitz udaltaldetik kezkatuta gaude, hainbat adierazpen egiten ditugulako egoera hau zuzentzera bidean udalbatza ezberdinetan, baina baita ere aipatu nahi genuke oraingo honetan 27 txostenak etengarriak direla, ekarri direnak txosten honetan. Beste urte batzutan etengarriak ez diren txostenak ere izan ditugu hizketagai, eta ez dakit ez den egon, ez dut uste, etengarria ez den txostenik egon ez denik, hau da, proposamenezkoak, hobekuntza proposamenezko txostenak ere egongo dira teknikariaren sinadura dutenak, ulertzen dut, beste urtetan hala jaso izan ditugu, eta horregatik ondorioztatzen dugu kopuruan gutxiago direla. Baina badaude beste egoera batzuk zuzentzeko direnak ere, eta eskatu nahi dugu Ahotsanitz udaltaldetik, beste txosten horiek ere kontutan hartzea, egin beharreko hobekuntza horietara begira. Finean, ondorioztatzen duguna da, bete dela prozedurazkoa den berri emate hau, baina aurreko ekitaldietan, baina informazioa eskasagoa dela edo urriagoa dela, beraz, gure ikuspegitik, gardentasunean hobekuntza beharrean, gardentasunean galera bat ematen dela, eta balio ditzala alkatearen hitzak kudeaketan, gure ustez kudeaketa kaskarra den honetan, kudeaketan hobekuntza nabarmen bat emateko, izan ere, teknikari andereak txostena egiteaz gain, maiz bere txostenetan aipatu ohi izaten du zein den konponketarako bidea. Harritzazue kontutan mesedez konponbiderako bide horiek eta horrek zalantzarik gabe kudeaketan hobekuntza nabarmena ekarriko du. Mila esker. Eskerrik asko, beste hitzartzerik. Sí, Noemi. Yo me estaba planteando, si hay gente viendo el pleno ahora a través de las redes sociales o de YouTube, si realmente se han quedado con alguna idea concreta, porque se dice, hemos mejorado, vamos a hacer, pero igual hay que dar ejemplos y explicarles que... Sí, igual hay que dar ejemplos o explicarles que, bueno, pues sí, ahora ya tenemos un contrato de ayuda a domicilio, entonces ya de alguna manera se solucionan todas las facturas con creces, si es así me corriges, o no, si no es así. Pero, ¿qué pasa con el hogar del jubilado? ¿Qué pasa con prevención comunitaria? ¿Cuándo se va a hacer lo del polideportivo, quiero el SER?
que el Pleno siga un poco más para concretar un poquito más las cosas, para que el que lo esté escuchando le quede un poquito más claro, no lo sé. Simplemente eso. Yo te voy a responder. Es obligación de intervención emitir un informe y ese informe tiene que ver estrictamente, si yo no lo he entendido mal, con la propuesta que se ha hecho. No estamos hablando de otras cosas. Estamos hablando de esos reparos que luego, por decreto de alcaldía, que también es un mecanismo legal, pues han levantado y no es cuestión ahora de ahondar en los diferentes temas. Por supuesto que estoy dispuesto a hablar del servicio de ayuda a domicilio. ¿Y qué es lo que voy a decir? Que hemos seguido el proceso de licitación, que estamos en ello, por lo tanto, el 2021 no aparecerá, aparece el 2020, pero del polideportivo aquí no aparece nada, porque no es un proceso que se tenga en cuenta. Claro, podría empezar a enumerar la cantidad de procesos que se han realizado y que no aparecen en el informe, podría enumerar las cantidades que supone dentro de todo el presupuesto del ayuntamiento la contratación de una manera y de otra, pero fundamentalmente el objeto de esta dación de cuentas es precisamente eso, dar cuentas a la corporación. Interbentziorik, beste hitzartzerik. Nuen, pentsatu dut egitea, baina bakarrik ezoiko urtea izan da, ezta? Pandemiaren eraginez ezoiko urtea izan da, ezta? Kudeaketa ekonomikoaren aldetik edo ez da nabarmen diferentziarik aurreko urteekin jarduerak berdinak izan dira? Ez, erreparoekin, bai, jardueren arabera egiten dira, ezta? Reparoak edo ez? Ez? Erreparoak egiten dira baldintza juridiko bat betetzen ez denean. Hori da. Baina esan nahi dut, baldintza juridikoak izaten dira ekimenak direnean. Ekimen berdinak kopuru aldetik berdinak izan dira aurreko jardueretan baino? Eta bidez esan, daturik gabe. Ez, ni bakarrik posten naiz. Hobekuntza izan dela, baina adieraztea 20. urtean mundu mailan, beraz, pentsatzen dut, Hondarribian ere urte berezia izan dela pandemiak eraginak, jarduera ekonomiko guztietan, administratiboetan eta politikoetan. Nola nahi ere gu postu egiten gara, erreparo aldetik gutxiago direla. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Orduan, berri emantzat emango dugu, bigarren puntu hau, eta hirugarren gaiari ekingo diogu, eta da urteko finantza kontroleko planaren berri ematea. Hau ere, aurreko gaia bezala, kontu hartzailetzatik udalbatzari egiten zaion berri ematea da, eta eskatuko diot Juan Mariri pixka bat azaltzea zertaz ari garen. Eskerrik asko, Txomin. 2020ko ekitaldirako kontrol finantzieroko urteko planak, plan honek foru dekretuak esarritako kontrol beharreri eta diru laguntzei buruzko lege orokorrean diru laguntzen zuriketa kontrolatzeko bete beharreri erantzuten die. Legiak hala esarrita. Kasu honetan, argi dago kontrol finantzieroaren xedea dela ziurtatzea alderdi ekonomiko finantzieroari dagokienez tokiko sektore publikoko zerbitzuen funtzionamendua. Izan ere, helburua da egiaztatzea haiei buruzko araudia eta jarraibideak betetzen dituztela. Eta oro har, haien gestioa kudeak eta finantziario onaren printzipiorekin bat datorrela.
beti ere begiratuta baliabide publikoen kudeaketa, eraginkortasunak, efizientziak, ekonomiak, kalitateak eta gardentasunak, naiz eta aurrekontu egonkortasunerako eta finantza iraunkortasuneko printzipioek gidatuta daudelako tokiko baliabide publikoen erabilenari dagokienez. Hau da, hemen egingo dena, 2020ko diru laguntza eta laguntza publikoen kontrola izango du helburu urteko planak. Iazkoak bezala, egintzen bezala. Hau da, kontu hartzailean txostena, eta kasu hontan, legez bete behar dena, lehen ere aipatu duzun bezala aurreko puntuan txomin, eta hau da, kontu hartzaileak 2020ko ekitaldirako kontrol finantzerako urteko plana egin duen dokumentua, eta da, udalbatzan berri ematea dokumentu honi. Ez dakit hitza hartu nahi den. Bueno, eskerrik asko barkatu. Ni plangintza bati buruz ari gerenean, etorkizunari buruz ari garela ulertzen dut. 2020ko ekitaldirako kontrol finantziariorako urteko planari buruz, oraintxe onartu berri da EAJaren bozkekin 2020ko kontu likidazioa, ulertzen dut, onartu baldin bada, betetzen zirelako, eta adierazi duzute legezkotasuna betetzen zelako. Nik nahiko nukena da, 2021 urteko ekitaldiko kontrol finantzarorako plangintza. Plangintza batek etorkizunera begirako lanketa adierazten du. Lehenengo ekitaldietakoa, ulertzen dut, egon du dela txosten bat segokion teknikariarena, baita ere egon du dela auditoretza bat, kanpo enpresa batena, aurreko urteko plangintza kontrol finantzarioarena, kontu likidazioa egin eta gero, eta kontuak onartu eta gero, baina plangintza etorkizunera begirakoa da, ez lehengo egoerai begirakoa. Eta nik eskertuko nukena da, plangintza, gauden ekitaldia, edo datorzen ekitaldiei begirakoa izatea. Nik kontu hartzaileari eskatuko diot, mesedez, pixka bat argia jarri izagun, mesedez mikrofon hartzen baldin baduzu, segurazki etxetik entzuten dutenek argiago izango dute, eta martxan. ¿Marchan dago? Vale. Vale. A ver, el Plan Anual de Control Financiero es un instrumento que se realiza con posterioridad. ¿Por qué? Porque es un instrumento en el que se analizan los posibles riesgos que ha habido en el ejercicio anterior, en este caso ejercicio 2020. Es decir, planificamos sobre los resultados del ejercicio 2020 en el ejercicio 2021 y en el ejercicio 2021 se realizan las actuaciones de control financiero que es posterior sobre el 20. En el 22 se da cuenta de ese control que se ha realizado en el 21 sobre el 20. Es control financiero que es posterior, por tanto, no se planifica antes de que comience el ejercicio, sino en el ejercicio siguiente. Nik eskertuko nuke plangintza bat egiten denean, plangintza izatea etorkizunean hobekuntzak izateko. 2022 urtean, 2020ko kontuen arriskuak informatzen badigizkigu zute, 2022 urtean, 2020ko gauza gutxi egin dezakegu. Gu behar dituguna dire tresnak eta neurriak planifikatzea etorkizunari begira. Duela 2 ekitaldiko informazio bati buruz aritzen baldin bagara, gauza gutxi hobetu dezakegu. Behar duguna da, aurrera begirakoan, neurriak hartu hobekuntza emateko. Eta hori da eskatzen ari naizena. Mila esker. Nik barkatuko didazu, ez dut uste orain dugunik momentua hemen katramilatzeko eta korapilo egiteko honekin. Igor, lege betekizunak ditugu, eta eskatzen duzuna ere zentzu handikoa dela ezin daukatu. Uste dut ez direla planoan hasi behar. Esan dezakezu,
egin ditzakegu proiektzioak eta bar, baina zuk ere oso ondo dakizunez, eta jarraitu izan duzunez, eginkizun hauek bete egin beharrekoak direla adierazten digu kontu hartzailetzatik, adierazten zaigu, eta hemen berri eman behar dugu, gero bakoitzak egiten dugun irakurketa, eta egin behar ditugun hobekuntza moduak, bale, baina orain da honen berri ematia, eta ez dakit, nik behintzat ez ditut ikusten nahazteko momentuak, adierazi duzu, nota hartzen dugu, nahi horrena eta borondate horrena, baina nik eskertuko nizukena da, pixka bat aurrera egitea. Bai, barkatu. Aurrera egiteko hitz egin behar dugu. Eta uste dut, eta berri ematea da gauza bat, informatzea da gauza bat, baina uste dut udalbatza bat, edo nik horrela ulertzen dut, ziur aski ni ez nahi zuzen egongo, baina udalbatza da debaterako eremu nagusia Hondarribian. Behin baino gehiagotan entzuten dugu berri ematea dela eta horrela geratu behar dela, eta bar, nik ulertzen dut udalbatza debaterako gune, eta debatitzea aberatsa dela ulertzen dut, eta horregatik planteatu nahi nuke eta planteatzen jarraituko dut, horrela ulertzen dudalako udalgintza eta politikagintza, debaterako eremu gisa. Eta debaterako eremu den bezala, bai nire kezkak, nire kideen edozeinen kezkak bertan hitz egin eta debatitzeko eremu aproposat egokia hau dela iruditzen zaidanez, horrela planteatzen jarraituko dut. Mila esker. Zuri, Igor, jaso dugu, eta inork ez du ukatu hori. Hori nik argi gelditzea nahi nuke, klaro, beste ematen du debaterako batzuk daudela eta beste batzuk ez. Ez da hori, jaso dugu, eta jasota dago, eta hizketan jarraituko dugu, eta elkarri entzuten ere, bai. Ez dut ikusten nik horregatik esan dut, bide honetan honi buruz, Gagonari buruz, jaso da, eta hori galdetu behar beste taldei, ia aipamenik edo nahi duten, ez? Orduan, hartuko dugu, laugarren puntua, eta laugarren gai hori ere berri ematea da, eta da alkatetza eskuordetzen berri ematea. Eta alkatetza eskuordetze horien azalpen txiki bat egingo dut, azalpena merezi duelako eta behar duelako, eta nolabait esateko, arintasunean irabazteko erabaki bada. Hainbat dekretu sinatu berri ditut, eta dekretu horietan egin dudana da, eta horregatik ematen diot udalbatzari honen berri, egin dudana da, arintasunez, arinago, aritzeko prozedura batzuek baliatu. Legeak ematen dituenak, eta nire ustez, interesgarriak direnak, agintaldiaren bigarren erdian gaudenez egiteko. Tain zuzen ere, departamentu ardurak dituzten alkate ordei dagokienez, zenbait eginkizun, haien eskutan utzi ditut. Eta horrek esan nahi du, kasu batzutan, ez kanpora begira, gehiago da, barrura begira, prozeduretan esku hartze hori haunditu ingo da alkate ordei dagokienez. Ez dakit argibide gehiago behar den, berezirik behar den, horren inguruan. Bai. Dekretuak irakurri ditugu. Eta dekretuak irakurritakoan, ez dakit, zalantza, kezka sortu zaigu. Eskertzen da berri emate gisa udalbatzara ekartzea, baina emandako azalpena berak motivazioa, zergatia, nondik norakoak, nola iritsi geren 6 urteren ondoren, alkate bezala 6 urte lanean jardun ondoren, legealdi honi 2 urte falta zaizkionean,
alkate funtzioak beste bere kide diren zinegotziei edo zinegotziengan delegatzea. Hau azkenean da, arduren eta funtzioen delegazio bat. Orduan, emandako azalpena herritarrei begira bereziki, ez dakit ulertuko den, eta azalpen horretan ulertzen dugu, hori ez, motivazioa nondik norakoa, zeren ondorioz datorren iristen garen puntu honetara, non alkateak esku ordetzen dituen orain arte bere gain izan dituen funtzioak. Hori da, bintzat, guri faltan edo somatu duguna eta faltan geratzen zaiguna. Nola izan gut eragozpen azaltzeko, Igor, ari gera agintaldi hontan. Aurreko agintaldia itxi zen eta gure ondoriak atera genitun. Eta agintaldi honetan, iduritu zaigu eta iduritu zait, eta aurrela esango dut. Departamentu ardurak dituzten alkate ordeek alduntzeko, eta motivazioa eskatu zait, ez dut problemarik esateko, alduntzeko beste pauso txiki badela, hau egitea. Eguneroko bizitzan zer da aldatuko dena? Herritarraren aurrian zerbait aldatuko da? Ez. Ez da aldaketarik. Alkate orde izaten jarraitzen dute eta departamentu ardurekin jarraitzen dute. Herritarraren aurrian ez dago aldaketarik. Zuen aurrian ere ez. Zertan dago? Pues da, barrengo lanerako, zenbait prozeduratan, prozesutan, parte hartzeko aukera. Esate baterako eta adibidea jarriko dut, zoi begira eta herritarri begira. Kultura zinegotzia, departamentu ardura duen alkate ordea da. Udaletan, kultura ekitaldiak egiten direnean, normalean, hainbat kontratazio egiten dire. Edo zein ekitalditarako. Hainbat kontratazio egiten dire. Kontratazio hoien, kontratazio organoa, legez, alkatea da. Eta alkatiak ematen du ontzat. Dagoen aplikazio informatikoan, ontzat ematen du hori. Eta nik zer ikusten dut. Modu kolaboratiboagoan lan egiteko, egokiagoa dela, egunerokotasunean, kultura aipatu dut. Kultura jardueretan eta kultura departamentuan buru belarri ari den arduradunak, legeak baimentzen duen mailan, adibidez, kontratazio txikia egiteko oniritzia emateko gaitasuna izatea. Ekitaldiei begira ez dago aldaketarik. Herritarrei begira ez dago aldaketarik. Zoi begira, ere ez. Nion zertan alduntzea hitza erabili dut. Zertan aldatzen da? Dena modu piramidalean kontratazioari dagokionez eta legeak, berriz esango dut, legeak baimentzen duen mailan, neurri horretan egiten da esku ordetze hori. Eta kasu honetan, kalitxak, horrelako ekitaldiak izaten direnean, izango da, kontratazio organo modura barruko informatika aplikazioan, oniritzia, noski, lanean horretan ari da, eta oniritzia emateko aukera. Eta hori da, adibide batekin, nik uste dut, ulertzeko moduan azaldu dudala. Beraz, horixe da, nagusiki. Ze, aipatzen diren egiteko orokorrak betetzen ari baitire, eta nire ustez, ondo betetzen ari baitire, alkate ordeak. Eta orain, gauza, zehatzagoak, eta orduan, horren berri, eman beharreko iduritzen zait. Ez dakit nahikoa zaizun. Nik horrela ikusi dut, partekatu egin dut, eta zuekin ere partekatzen dugu. Hori egiteko gure erabakia.
Bai, eskertzen dut bigarren azalpen hau askoz ere zehatzago eta askoz ere hobeto ulertzen baita. Nik uste dut ez nik bakarrik hemen gauden kide guztiok eta baita herritarrek ere eskertuko dutela eta posten naiz galdetu izanaz, bereziki, izan ere dekretuak soilik irakurrita edozein interpretaziorako aukera zabaltzen zelako, ematen zuelako, eta uste dudalako horrelako azalpen bat zehatza eta ongi xehetua beharrezkoa zela. Asmatu badut, eskerrik asko. Beste hitzartzerik, beste interbentziorik? Gai zerrendarekin jarraituko dugu. Eta udalerri batzordetik datozkigun gaiekin hasiko gara orain. Bosgarren gaia da hain zuzen ere, Arresilanda bostean igogailua jartzeko emakida onartzeko proposamena. Eta udalerri batzordeko buru den Maria Serranori emango diot hitza, berak azaldezan. Bai, eskerrik asko. Aurrekoan udalerri batzordean komentatu genuen bezala, Arresilanda bost zenbakiko bizilagunek eskaera egin dute igogailua jartzeko. Proiektu teknikoa entregatu ondoren ikusi da eta baieztatu da beharrezkoa dela lurzoruaren okupazioa egitea eta bai udal arkitektak eta baita ere idazkari Andrearen txostena ikusi eta gero irisgarritasuna bermatzeak daukan garrantziagatik justifikatuta dago lurzorua okupatzea eta aldeko txostenak egin dituzte. 3 metro okupatuko dira, gutxi gora bera, emakida 75 urterako izango da, eta honengatik ez da tasarik ordainduko. Beraz, txosten guztiak, aldeko txostenak izan da, udalbatzari proposatzen diogu, emakida onartzea. Mila esker. Egin nahi da interbentziorik? Ez? Orduan bozketari ekingo diogu. Arresilanda bostean igogailua jartzeko emakida onartzearen alde. Aho batez, onartua. Eta 6. puntuari ekingo diogu. Irisgarritasuna hobetzeko proposamena onartzea, San Pedro 77an, portalera sotora sartzeko arrapala eginez eta lursail publikoa emanez. Maria? Bai, aurrekoan bezala, San Pedro 77 portalak, honek bai badauka igogailua, baina portalean sartzeko 2 eskailera daude eta irisgarritasuna ez dago bermatua. Beraz, bai eskatu egin da etxe bizitzaren edo eraikinaren barruan arrapala egiteko aukera aztertzea, eta teknikoek aztertu ondoren, ikusi duten aita nahi ezkoa dela lurzoru publikoa hartzea arrapala hau egiteko. Aldeko txostenak daude, hontan ere, bai udal arkitektarenak eta baita ere udal idazkariarenak, beraz espedientean, ikusi dugu justifikatuta geratzen dela lurzorua okupatzea. Kasu honetan 5 metro eta 55 metro karratu izango dira, eta udalbatzari proposatzen diogu lehen bezala emakida onartzea. Ez dakit interbentziorik egin nahi den? Ez? Orduan, egiten den, beraz, irisgarritasuna hobetzeko San Pedro 77an mazazpira sartzeko arrapala egin eta lursail publikoa erabiltzearen alde. Aho batez, onartua. Zazpigarren puntua dugu hurrengoa, eta Hondarribiko kale batzuk asfaltatzeko eta urbanizazio lan osagarriak egiteko obren proiektu aldatua onartzea. Alegia, aurrekontuko akats materiala zuzentzea. Eta Gonzalori hitza eman aurretik, bai esan nahi nuke, hain zuzen ere Ekaineko udalbatzan onartu egin genula. Proiektua, proiektu horretan
proiektu horren aurrekontuan akats material bat izan da, eta udalbatzak onartua duenez, hori zuzentzia ere udalbatzari dagokio. Horren ardura daraman Gonzalo emango jotitza, txalo. Arratzaldeon denekri. Akats materiala txiki bat egon da, eta hori zuzentzeko, Txuminek esan duen moduan, udalbatza berriz ekarri behar dugu gaia. Atal izenetan egon da akatsa, batez ere ataletan jartzen du afecciones y reposiciones de servicios etxingudi guztietan, eta batian jarri behar zen, afekzio kendu behar zen, eta reposizio bakarikan jarri. Eta aldaketa txiki horrengatik berriz ekarri dugu. Konturatu gara pixka berandu, baina eskerra konturatu gara. Eta aldaketa txiki hori da. Mila esker. Bai, ez dakit hitzartzerik egin nahi den. Bai, mila esker. Bueno, soilik motxian, ekainean emandako bozka bera ematera behartuak ikusten dugu gure burua, gogoratu nahi dugu soilik, ekaineko udalbatzan txalok botatakoak edo esanikoak dena ongi joatearen esperantza zuela adierazi zuen, eta lehen urrats hau ez dadila izan obra guztien islada. Espero dugu, aipatu genuen ere, ondo jundadila, duen kostuagatik eta izango duen herritarrengan izango duen afekzioagatik ongi jundadila dena, eta izan dadila uarte txiki bat lanen itxaso zabalean. Eta hori, bozka berbera emango dugula. Eskerrik asko, besteen aldetik, interbentziorik, ez? Orduan, aipatu duguna, ez dut osorik irakurriko, baina esango dut nahi zuzen ere, asfaltatze eta berritartzeko lan osagarri horiek egiteko proiektu aldatua onartzearen alde. Kontra. Abstentzioak. Hortaz, gehiengoz onartua, aldeko botoak EAJ eta PSE, eta abstentzioak bai Agotxanitz eta bai EH Bilduk. Udalerria batzordetik datozkigun gaurkoan dugun azken aurreko gaia dugu hain zuzen ere 8. Eta 8. honetan dugu udal eraikinen garbiketa pleguak onartzeko proposamena. Eta ekaineko hitz berberak erabiliko ditut orain, ez? Hain zuzen aurreko proiektu horri buruz. Jakina da, eta hemen ari garenok jakin badakigu, bi prozedura nagusi izaten direla horrelako pleguak edo lizitazioak egiteko. Bata izaten da, diru kopuruaren arabera, alkatearen eskumenekoak direnak, eta horiek alkatetza dekretuz onartu izan dira, eta beste batzuk diru kopurua gainditzen duen neurrian, udalbatzari dagokio. Hori dela eta ekarri dugu aurrekoa, eta hori dela eta ekarri dugu garbiketa pleguen onarpen proposamen hori, gero udal eraikinen garbiketaren lizitazioa egin ahal izateko. Eta berriz ere txalori eskatuko diot, pixka bat azaltzea, zer den esku artean duguna, eta gero beste guztiei hitzartzeko aukera izango duzu. Mi esker, berriz Txumi. Plegunen lizitazioaren urrengo urratsa, lehiaketa publikoan ateratzea da, 5 urterako eraikin garbiketa. Horietan, azpimarratu behar da, 20 eraikin daudela sartuak, eta horietan gehien badire eskolak. Bertan, hezkuntzako eraikinak dire Bordariza, Tarka, Biteri, Soroetakoa,
eta Loraitz Haurreskola. Gero ere daude Udaltzaingoa, Udalgordelekua, Udaletxea, Panpinot, Zuloagetxea, Bake Epaitegia, Euskaltegia, Udal Alondiga, Gazte Informazio Bulegoa, Kasetagunea, Gaztelekua, Prebentzio Komunitarioa, Udal Artxiboa, Itxasetxe Auditorioa, eta aurten plego honetan sartu den berri bat da zaharren egoitza edo daukagun kasino deitzen diguna. Batez ere kontutan hartu da lan hau egiteko, COVID egoera guzti jau, eta saiatu dire teknikari guztia bertan lan indutenak, egoera guzti hori sartzea. Horregatikan 5 urtetakoa urteroko da 1 más 1 más 1 más 1, 5 egin arte, 5 urte egin arte. Eta gehien bat, hori da, hortikan aurrea, txosten ikusten die, ezaki zalantza tekniko baldin bauzute, bertan daude denak idatziak. Nahiko teknikoa da, eta nahi bauzute azalpen gehiago, Nik barkatu, nik ez dut diru kopururik aipatu, eta igual uste dut komeni dela aipatzea, ulertzeko udalbatza zergatik ekarri behar den. Ekartzen da batez ere, urtero proposatzen dena da 1.128.510 euroko kostea daukarako. Eta 5 urtetan, 5.642.510 eurokoa dela. Horregatik ekartzen da udalbatzea. Mila esker. Abarkatu. Gatzen dire pleguak, noski. Bai, esku hartzerik edo beste hitz hartzerik? Bai, Igor. Bai. Bueno, hemen dago aspektu filosofikoa edo eta aspektu teknikoa, noski. Aspektu filosofikoan, ahotsan hitzu taldetik ulertzen dugu hemen gure udal eraikinetan lanean ikusten ditugun garbitzaileak gure lankide direla. Egunetik egunera guk erabiltzen ditugun lan eremuak garbitzen dituztenez, guri zerbitzu ematen digute, herriari zerbitzu ematen diote beraz, eta ulertzen dugu udal langile propioak izan behar dutela. Ondorioz, ez dugu ontzat ikusten, subkontratazio bitartez, gure lankide diren hauek kontratatu behar izatea alderdi filosofikoari dagokionean. Bestalde, alde teknikoari dagokionean, udal eraikin guztiak bertan jasotzen diren galdetu nahi genuke. Galdetu nahiko genuken bezala, nosbait ikusi dugulako zenbait dekretu garbiketari dagokionak, plegua irabazten duena ez den beste enpresa bati esleitzen zaizkion lanak egoten direlarik. Eta iruditzen zaigu nolabait plegu bat irabazten duen enpresa batek garbiketari dagokionean berak egin beharko lituzketela, edo beraiek egin beharko lituzketela garbiketako lan guztiak. Horregatik da, udal eraikinen garbiketen plegua. Aipatu dire kopuruak. Urtero 1.000.000 eurotik gorako kopuruak dira, zerbitzu prestazio gisa garbiketen inguruan esleitzen dituena udalak, edo hala proposatzen da behintzat, eta ez daukagu zalantzarik diru horien edo baliabide horien erabilera egokiagoak liratekela langilegoak propio udaletik kontratatu edo egingo bagenitu. Beraz guzti horrengatik eta galdera luzatuta uzten dudan heinean ere adierazten dut guk ez dugula ontzat emango pleguen onarpen proposamen hau. Beste hitz hartzerik? Bai, Xavier?
Bai, batzordean galdetu genuen eta berretxe galdera. Zenero ikuspegitik hau feminizatutako sektore bada garbiketarena eta jakin nahi dugu ia bermatu egiten den. Bueno, galdera da, ia antzematen ote den soldata arrakala, kanpoan edo barruan garbiketa batzutan modu desberdina ordaintzen baita, ia hori gertatzen ote den eta soldata arrakalarik ote dagoen gizonezko eta emakumezkoen artean. Hori pleguetan batzordean izan zigun eskatzen dela baldintza betetzea, baina guk eskatuko genuken jakinaraztea enpresei bete beharrekoa dela eta ez badute betetzen neurriak hartzea, baina galdera daia genero ikuspegia aplikatu egiten den holako pleguetan. Eskerrik asko. Bai, Txomin, eskerrik asko. Pliegonek historikoki beti zailtasunak eduki ditu teknikoki. Kontutan izan udalera ikinak hemen konkurtsora 20 ateratzen direla, badaude udalera ikin gehiago bai beste kudaketa mota bat dutela, baina konkurtsora ateratzen dena hau da. Bere garaian arazoak izaten ziren, ikusten da kopuruak ikusita, espediente, potolua, serioa dela, eta zentzu hortan azken aurreko konkurtsuan lortu genuen adostasun bat departamentu guziekin kontutan ikusita, garbiketa aurrekontutan zeharkakoa dela, departamentu guziak parte hartzen dute ikusten den bezala, eta orduan lortu genuen kanpoko laguntzakin pliego bat osatzea zeren nahiko zaila da. Enpresa handiak aurkezten dire, gertatu hoi da, eta ziurazki berriro ere gertatuko da, enpresa batek irabaztea, gero enpresa hori beste batek hartzea kudaketan bitartean, eta gero beste hirugarren batek enpresa hori erosti esate baterako gertatu den bezala. Enpresa handiak eta kontratu handiak. Eta guk udal txikiak gera. Lortu dugu, bai, departamentu guzien lanakin eta egin den laguntza guziakin, iruditzen zait pliego bat teknikoki ondo osatzea. Pliego hori teknikoki ustez ondo osatuta dagonian edo zagonian, gertatzen da beti baten bat kanpoan gelditzen dela, beti zerbait gertatzen dela, baina kontutan izan garbiketakin ari gerenez, kopuru hau eta ari gera hitz egiten, baina karo, konkurtso esleitu zenetikan 2019ko aurrekontua eta ordaindutako fakturak eta 2020koak pandemia kontutan hartuta ez dute ezer ikustekorik. Lanketa hori zaila izan da eta ustez teknikoki konpondu da. Aipatzen den bezala, dokumento potoloa da, espediente potoloa da, eta hor bai agertzen da Xabier, aipatu bezala alde batetikan, bai dagon garbiketako soldata taulak, garbiketa noski dauden langileak, egiten dituzten orduak, batzuek jardunaldi oso egiten dute, beste batzuek ez, noski langileen kopuru agertzen da, inungo izenik gabe, normala denez, eta hor agertzen dere bai, gure idazkari handearen txostena non esaten du alde batetik ere bai, udalak 2021erako estatuak onartutako soldata igoera funtzionarioi, beraien hitzarmenean horrela dago ere bai, eta hitzartzen da horrela, kasu honetan, hemen ikusten da, 2021eko soldata igoerari buruz, eta gu ditugun datuak bermatzeko berdintasun hori Xabier genero aldetikan soldatak berdina dira. Normalian izaten dira, nidakitenez, emakume gehiago gizona baino, gehienak emakumea dira lanean daudela, baino Gipuzkoako eta kasu honetan dakaten hitzarmena bai elak sinatuta enpresa bezala, ela gehiengoa daka Hondarribian garbiketa udalera ikinen garbitzen duten emakumek eta hitzarmen hori sinatu da eta zentzu hortan soldata dira hitzarmenak esaten duna. Guk uste dugu bermatuta dagola zentzu horretan.
Dena den, konkurtsua irabazten duen enpresak, oraindik ez dakigu hau boletinean argitaratzen denien eta konkurtsua aurrera juten denean, ikusiko dugu zenbait enpresa aurkezten diren, eta irabazten duenakin berriro desberdina bada, harremanetan jarri beharko dugu, beti olako harremanak bai teknikoki eta bai politikoki arazoa daudeniak egoten dira, eta zentzu hortan dugun informazioa hori da, Xabier, iruditzen zaigu bermatzen dela gaur egun. Agian nik zehaztasun bat, eta badakit bestek irakurri dutela nik bezala, eta beraz hori jasota dago, lizitatzailei jartzen zaizkien bete beharreko baldintzen artean, hizkuntza baldintzak eta dauden bezala, badago emakumeen eta gizonen arteko berdintasun esparruko baldintzak, izeneko 36.2 atala, eta hor, esan edut, aipamen bat badago. Badago aipamen esplizit hori, eta badago kontratistak egin beharrekoak genero ikuspegia entzakotzat hartuta, bai diagnostikoan, bai helburuetan, jardueretan, eta ebaluazioan. Eta era berean urteroko justifikazioak jaso behar du, genero inpaktuaren gaineko informazioa, erabiltzaileen adierazleak eta datuak sexuaren arabera bananduz. Agian ez da nahikoa, baina badago aipamen zehatz hori. Ez dakit beste interbentziorik egin nahi den? Ez? Barkatu. Bai, nik galdera luzatu dut eta politikoki uste dut etzaidala erantzun, eta ordan teknikariei galdetuko nahiko nieke. Udaleraikinen garbiketarako plegu bat edo esleipen bat egiten denean, zerbitzuaren esleipen bat egiten denean, kontratatu daitezke beste enpresak kontratu txiki bitartez beste eraikin batzuen garbiketa egiteko? Nik uste dut hau gako bat dela, zeren iruditzen zait, eta zuzentasunean lan egiteko. Ikusten ditugu dekretuak badaudenak, zenbait eraikinen edo zenbait ekipamenduren garbiketa egiten dena, udaletik kontratu txiki bitartez, hornitzaileei kontratu txiki bitarteko esleipena egiten zaie, eta jakin nahi dut, ia behin plegu bat esleitzen denean, kontratazio publiko bat esleitzen denean, ia garbiketako lanak plegua irabazi duen enpresari esleitu behar zaizkion, edo egin daitezken garbiketarako, udaleraikinen garbiketarako esleipenak beste enpresei. Pleguan jaso da poltza bat. Jaso da poltza bat esanez, las licitadoras deberán realizar, gazteleraz irakurtzen barkatu, irakurriko dut euskaraz. Lizitatzaile udalaren eskura jarritako ordu poltza orokorraren proposamena egin beharko dute kontratuan aurre ikusi gabeko beharrak betetzeko eta ezoiko garbiketei arreta emateko. Eta kasu horretan sartuko lirateke gainontzeko kontratu txiki horiek esaten dituzunak. Hor sartuko lirateke. Proposamen horrekin. Beraz, bukatu beharko lukete kontratu txiki horiek. Mila esker. Eskerrik asko. Orduan, bozketari ekingo diogu. Eta beraz, egiten den pleguen proposamenaren alde. Kontra. Abstentzioa. Hortaz, gehiengoz onartua. EAJ-ko eta PSE-ko zinegotziek. Kontrako botoak abotsan hitzek eta abstentzioa EH Bildu. Gaurko 9.
gaia izango dugu orain hizpide, hain zuzen ere mugikortasun ordenantza onartzeko proposamena. Mugikortasun gaietan buru belarriari den Kalixari eskatuko diot, ordenantza hau kontestualizatzea, bere ekarpenak ere adieraztea, eta gero beste udal talde guztiek izango dute hitza hartzeko aukera. Bai, eskerrik asko Txumin, arratsalde on guztioi. 2019tik batez ere, hiri mugikortasun iraunkorreko plana onartu genuenetik, mugikortasun arloan gobernu talde honen konpromisoa sendoa izan da. Zenbait proiektuekin lanean ari gera azkeneko urtetan, guztiak mugikortasun mailan landuta herritarren partaidetza bermatzen ere. Hondarribian mugitzen ari da proiektua, mugi zaitez kanpaina, Hondarribian bizikletaz ekimena, gaurko udalbatzako 7. puntuan hain zuzen ere onartu duguna asfaltatzeko, berritartzeko eta PEMUSaren ekintzak txertatzea ere. Talaialai proiektua, Bitoriano Juaristirena, Hondarribia, 30 kilometro orduko hiria, portua eta kasu honetan Araudian ere. Mugikortasun kontzeptuari estuki lotu zaio jasangarriaren adjetioa eta bizi kalitatea, segurtasuna, ingurumenaren babesa, klima aldaketaren aurkako borroka eta gizarte ekitatea bermatzeko gai diren orientabideak ezartzeko beharra esan nahi du. Estatuko legedia orokorregia da, Hondarribiko beharrei zehaztasunez erantzuteko. Horren bestez, arau honen bidez, batetik, bide segurtasunari buruzko estatuko legeria udalerriaren ezaugarrietara egokitu nahi dugu, eta bestetik, hiri politiketan mugikortasunaren ikuspegi berria aplikatzea arrastuko duen araudi esparrua sortu nahi da. Datu batzuk eskainiko dizkizuet, mugikortasun araudiaren prozesuaren inguruan. Aspalditik daramagu mugikortasun ordenantza lantzen. 2020ko irailean, mugikortasun mailari ordenantzaren lehen zirriborroa bidali zitzaion. 2020ko irailaren 30ean, mugikortasun ordenantzari buruzko saio bat egin genuen, bertan mugikortasun mahaiko ekarpenak jaso genituen. Mugikortasun mailaren ekarpenak ikusita, zirriborroari buelta bat eman behar geniola ikusi genuen. Mugikortasun jasangarrirako ikuspegia txertatu behar genuen, eta baita hiri mugikortasun iraunkorreko planaren irizpideak ere. 2020ko urriaren 7an, mugikortasun ordenantzari buruzko aurrekontsulta publikoa hasiera eman genion. Publikoari barkatu. Ordutik, mugikortasun maitik ateratako zirriborro berria lantzen hasi ginen. Eskerrak eman nahi dizkiet ingurumen teknikariari, udaltzaingoari eta mugikortasun mahai osoari egindako lanagatik. 8 hilabete pasa dire, araudi hau lantzen hasi ginenetik. Gaur hasierako onarpenerako aurkezten dugun idazkia, ekainaren 24ko udalerria batzordea ospatu baino lehen, beste alderdi politikoei eman zitzaien. Eta gainerakoa posta elektronikoz uztailaren 7an ere, hilabete baino gehiago igaro da. Aurreko asteko udalerria batzordean, bozkatu egin zen gaurkoan udalbatza honetan, mugikortasun araudiaren behin-behineko onarpenerako, nire ustez, denbora nahikoa pasada, irakurtzeko eta aztertzeko gaurko saioa baino lehen. Araudia onartzeko beharra eta egokitasuna. Udalerrien mugikortasun ordenantzarik ez dagoenez, ez da antzeko tresnarik ere, beharrezkoa da mugikortasun politika berria garatzeko ordenantza izatea. 2019an onartutako hiri mugikortasun iraunkorreko planetik ondorioztatzen dena. Besteak beste, Hondarribiko mugikortasunari buruzko ordenantzak zirkulazio abiaduraren araudi berria zehaztu beharko du. Zirkulazio araudi orokorraren aldaketarekin berehala onartuko denari egokitzeko. Araudi horren arabera, zirkulazioaren noranzko bakoitzeko herri bateko kaleek gehienez 30 kilometro orduko abiadura muga izango dute. Araudi hori erabat lotuta dago Hondarribia 30 bihurtzeko udal ekimenarekin. Honezpena gainera egokia da, mugikortasun iraunkorraren agertoki berrian oinez eta bizikleta ibiltzeari eskaini nahi zaion
protagonismoarekin bat datozen portaera berriak sustatzeko aukera ematen duelako. Araudi honen helburuak. Hondarribiko mugikortasun ordenantzak helburu hauek ditu. Lehenengoa, mugikortasun iraunkorrari buruz eta bide segurtasunari buruz garatzen ari diren kontzeptu berriak txertatzea eta zabaltzea. Bigarrena, bide segurtasuna eta mugikortasun jasangarria hobetzen laguntzea. Lehentasunak, eska daitezkeen jokabideak eta kaleak eta espazio publikoak erabiltzeko arauak argituz. Hirugarrena, ingurumenarekiko arduratsuenak diren garraio moduak sustatzea eta baita bizikidetza gehien sustatzen dutenak eta bidezkoenak direnak ere. Laugarrena, pertsona guztien joan etorri seguruak erraztea, baina bereziki aurren, adinikoen eta behar berezi duten pertsonenak. Bosgarrena, eremu publikoa berreskuratzea, zirkulatzeko edo ibilgailuak aparkatzeko ez diren erabiletarako. Eta azkenekoa, udal araudian sartzea, araudi behar duten Hondarribiko hiri mugikortasun iraunkorraren planeko elementuak. Prozedura, lehen aipatu dudan bezala, urriaren 7an aurrekonsulta publikoa ireki zabaldu egin zen. 2 hilabete horietan mugikortasun ordenantzaren zirriborroa idatzi zen, gaurkoan behin-behineko onarpena udalbatza honetan, gerora esposizio publikoa zabalduko da, jasotzen diren alegazioak edo ekarpenak zirriborroaren berrikuspena egin beharko da, eta hurrengo udalbatza batean behin betiko onarpena egingo dugu. Azaldutakoaren ondoren, ordenantza hau hasiera batean onartzea proposatzen dugu EAJ-tik. Eskerrik asko. Bai, hitzartziak. Bai, Igor. Bai, gure udal taldetik, Ahotsanitz udal taldetik beharrezkoa jotzen dugu mugikortasunaren inguruan ordenantza bat izatea. Adierazi izan dugu, bai, zegokion batzordean baita mugikortasun mailan bertan ere, gai batzuk interesgarritzat jotzen ditugu, baina kezka batzuk ere aditzera behartuak gaude. Alde batetik beldur gara. Beldur gara elementu hau, araudi hau, proposatzen den araudi berri hau, publizitatea egiteko soilik erabiltzea. Zer esan nahi dut horrekin? Memoria txiki bat. Kalixak ondo egin du memoria, lanketa honen memoria. Tanik lanketa honetan interesgarria diren elementuak badaudela ikusi eta aditzera ematen ditut, baina arriskuak ere badaudela adierazi dut. Arriskuen artean aipatu nahi dut Alde Zaharrerako eta Santiago kalea eta Madalen karrikarako trafiko murrizpena jasotzen dela modu zehatzean, baina uste dut entzunda daukadan gaia dela. Legealdiro esango nuke gai berdina udalbatza honetan eztabaidatzen dela. Alde Zaharrerako eta bai Santiago kalea eta Madalen karrikarako trafiko murrizpena. Aldiz, errealitatearekin ez dator bat. Horregatik aipatzen dut beldur naiz. Propagandarako elementu gisa baldin bada ez dut gustoko. Orain, proposatzen diren neurriak gehiago ere jaso zitezken, baina proposatzen diren neurriak betetzeko balio badu, ongi etorria izango da. Beraz, gure udal taldetik, elementua beharrezkoa zen heinean, baina baditugunez zalantza eta arrisku batzuk ikusten ditugunez, abstentziora joko dugu. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. Noemí. Sí. Nosotros vamos a votar a favor de esta ordenanza.
hay alguna cosa que todavía nos parece que habría que completar, pero pensamos que vamos a ganar en seguridad, en servicios y en tener una movilidad y un transporte más sostenible. Por un lado, nos parece muy bien que se reduzca la velocidad en el municipio, gracias a la ordenanza y gracias, creemos, también a esa campaña de asfaltado que va un poquito más allá de lo que pueda ser una campaña de asfaltado y que con algunos de los elementos que se van a añadir vamos a conseguir pues, que se corra menos en Hondarribia. No solo que se corra menos, sino que también, por un lado, se va a dar una oportunidad más a la bicicleta para que en algunos viales puedan convivir la bicicleta con los vehículos. Estamos a favor de esta ordenanza porque recoge el proyecto del autobús urbano, también porque se contempla la posibilidad de desarrollar un transporte en las zonas rurales de Hondarribia y, bueno, y sobre todo también porque da algo más de protección al peatón, porque prohíbe a las bicicletas que vayan por las aceras. Y creemos que es muy importante, porque si hay que proteger a las personas mayores, a las personas con más discapacidad o problemas de movilidad, no podemos tener a las espaldas bicicletas andando por las aceras, sobre todo porque no se ven, porque todavía no tenemos ojos en la nuca y porque hay gente que ni siquiera oye bien. Yo me he dado cuenta que desde que estamos con la mascarilla, pues hay varias personas que me están diciendo que, personas jóvenes además, que no oyen bien. Entonces no puedes arriesgarte a que te venga la bicicleta por detrás. Tiene que estar prohibido. Salvo, como recoge la normativa, a los niños menores de 10 años que no cogen mucha velocidad y que se entiende que van acompañados de sus padres. También nos parece bien que se desarrolle todo el tema de la seguridad en torno a los colegios. Recoge también lo de los patinetes, aunque nos parece que no está muy desarrollado el tema de los patinetes. Y está muy bien el tema del registro de bicicletas, que también se recoge en la normativa y nos parece que está muy bien. Hay alguna cosa en la que tenemos dudas sobre los ciclistas y aquí pone, por ejemplo, que los pasos de peatones deberán ser respetados por los ciclistas, dando prioridad a los viandantes, pero también una cosa que me encuentro yo muy a menudo es que los ciclistas muchas veces no saben que para cruzar un paso de peatones hay que bajarse de la bici. Creo que es algo que se puede recoger, no lo sé si se puede recoger, pero lo dice el Reglamento General de Circulación. No vamos a añadir nada más. Gracias, Noemí. Beste hitz hartzerik, Xabier. Vale. Aurreko udabatzan kalixak, ez dakit, nik adinako hitz jarrioa izango da, baina saiatuko naiz esplikatzen ahalik eta luzen zergatik abstentzioa joko dugu. Baina, bueno, hori azalduta aldez aurretik eta perifrazi bat eginez, guk eskertu nahi dugu bai kalixak berak eta lantaldeak egindako lana. Nik uste lan sakona berak oso luzez dut errepikatuko, zen nahiko xe azaldu du zinegotziak egindako lana, kronologia eta nahiko xe irakurri ditut egindako guztiak eta guk faltan izaten dugu, ez dago deskarbonizazioari buruzko informerik, impactua izango luke. Deskarbonizazioa, erregai fosilen konsumoa zein neurritan murriztuko litzateken ez da aipatzen, eta oso interesgarria izango litzateke horri buruz hitz egitea, planetarekiko erregai fosilen konsumoa den kaltegarria kontutan hartuz eta horri buruz zerbait esatea ez legoke gaizki. Bide beretik planteatu egiten da garraio bide desberdinak, baina aireportuari buruz ez da ezer esaten, zein nolako lotura izan daiteken eta ze garrantzia izan dezaken, adibidez Galizia, Santiago Compostelakoa eta Hondarribiaren arteko lotura importante izan dut daiteken, horri buruz ez da planteatzen. Guk konpartitu egiten dugu beste aldetik Noemik izandako kezkak eta konturatzen ari naiz ez naizela gauza. Kolisa dagoeneko konturatuko zen bromatan ari naizela zenbait gauzetan, baina arrazoiak izan ditzakegu 11
eta bat justifikatzeko abstentzio hobetu daitekela, baina berriz ere, esango dut, lana erruz egin izan dutela kasu honetan, nik uste gehienetan ondo egin dutela, eta laburtu beharrez, esango dut hurrengo baterako zehatzago hitz egingo dudala. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Bai, komentatu nahi nuen. Hasiko naiz Igorrekin. Batzutan botzen dituzu hitzak, beldurra, kezkak, publizitatea. Nik uste dut mugikortasun maila osatu genuenetik, demostratu dugula elkarrekin lanean aritzeko kapazak garela. Mugikortasun arloan, azkeneko urtetan, azalpenean esan dudan bezala, gauza asko egin ditugu. Agian, aipatu ditudan proiektu guztiak edo ez dire nahikoak, zuentzat edo zuretzat batez ere. Binon, datuak hor daude. Aipatu duzuna, eta zuek aktiboak zarete, eta hori ona da denontzat, eta entzuten duten herritarrentzat ona da alderdi guztiak, kolektibo guztia parte hartzea mugikortasun mailan, eta zuek gehienetan azaltzen zarete. Tailer horietan hitz egiteko, eztabaidatzeko, ekarpenak egiteko, ez dago zalantzarik horretarako dagola. PSEek eta EH Bilduk azaldutako kezkak edo ekarpen horiek beste tono batean esan dira, eta nire ustez eskertzekoa dire. Denonak, minon, kostatzen zait benetan asmatzea, eta batez ere gai honetan, nik uste dut gai honetan lan asko egiten ari garela, hori ez dago dudarik, eta teknikariek zuk aipatutako Aldezarrekoa, Santa Maria Madalenakoa, horretarako behar zen tresna bat. Eta hortan, 8 hilabete luze pasabire, tailerrak egin dire espezifikoki. Hau atera da mugikortasun maitik, herritarren prozesu parte hartzaile batetik. Binon, benetan zaila asmatzea. Badakite zarela isilduko, orain esango duzuzuk urrengoan, eta eskubidea duzu, dudik ez izan, eta entzuteko prest. Nire bulegoa askotan esaten duan bezala, irekita dago. Gaur behin-behineko onarpenerako ekartzen dugu, eta orain badago beste prozesu bat ekarpenak egiteko, lanean aritzeko, eta bar. Noemi, te agradezco todas las aportaciones que has hecho. Seguramente habrá algún detalle en el que tengamos que mejorar y ahora abrimos un proceso en el que recogeremos todas esas aportaciones que vengan del colectivo y del partido político que vengan. Los datos que estás diciendo, lógicamente, hay zonas en las que se va en bicicleta por la acera y tenemos que hacer una campaña de sensibilización, tenemos que educar y hemos recuperado desde hace 2 años la seguridad vial en los centros escolares, muy importante. Hemos incrementado la partida en el Departamento de Medio Ambiente, hemos duplicado la partida de publicidad, de campaña de comunicación, precisamente porque somos conscientes que con unos cambios como los que estamos planteando, pues tenemos que comunicar, sensibilizar y entre todos creo que lo que hay que hacer es cambiar el chip, ¿no? Muchas veces se dice la forma de ver las ciudades. Si salimos de aquí vemos que en muchos sitios los centros urbanos están priorizándose a los peatones y a las bicicletas. Además, eso ha salido de la mesa de movilidad. Primero los peatones, segundo las bicicletas, transporte público y el vehículo privado. Y realmente yo creo en todo esto. Cuando trabajo diariamente, sobre todo en el tema de movilidad, creo que lo que estamos haciendo entre todos es bueno para la ciudad. Y de aquí a 10 años, a 15 años, vamos a ver una ciudad diferente, con muchas mejoras que hay que hacer todavía, pero para eso estamos. Y desde luego, desde que aprobamos el Plan de Movilidad Urbana Sostenible, en el que conseguimos, y para mí eso es una satisfacción, y lo he dicho muchas veces, que todos los partidos políticos aprobáramos ese plan por unanimidad, eso quiere decir que fuimos de la mano. ¿Que hay cosas que mejorar? Sin duda. Baina, nire aldetik bukatzeko hori, eskerrik asko.
Eskerrik asko, Kalixa. Beste hitz hartze batzuk. Bai, Igor. Bai, zuzenean niri zuzendu zarelako, nik ere erantzun dut. Ulertzen dut ez gustatzea. Ulertzen dut ez gustatzea esaten ditudanak. Hobetzeko direnean behartuta nago, esatera. Gogoratu nahi dut, ni bozera mailea naizela. Talde baten bozera mailea. Ez dudala nire hitzetan, hemen behintzat, mugikortasun mailan bai, nire hitzetan. Hemen, udalbatza honetan, talde bozera mailetza egiten dut, eta taldearen izenean jarduten naiz. Eta, aipamenak egiten ditudan bakoitzean, haserre aurpegiak ikusten ditut. Ez dakit zergaitik. Eta ez zait inporta. Mugikortasun maila goraipatu da. Behin baina gehiagotan. Eta gogoratu nahi dut nondik handat jaio zen mugikortasun maila. EAJaren ezezko batetik. Bai, ahotsan hitzen proposamena mugikortasun maila sortzeko aurrekontuen proposamenean etorri zen, ezezko bat jaso zuen eta ondoren sortu zen. Haserretuko zarete. Zait inporta. Gaur egin dudan interbentzioan aipatu dut, Aldezarreko trafiko murrizketa, baita Santiago Kalekoa eta Santa Maria Magdalena plazakoa ere, eta memoria egingo dut. Javier Ugarte Kaleko lanetan egin zen baita ere prozesu parte hartzailea, bertan izan ginen, eta parte hartu genuen. Eta parte hartu genuen horretan, ondorio nabarmen bat atera zen. Aldezarreko trafikoa nola murriztu, neurriak hartuko zirela, eta gainera proposatu ziren, zeintzuk izango ziren neurriak. Zoan agoker, 2017 urtean izan zen parte hartze prozesu hori. Eta 2021 urtean gauden, honetan, aipatutako neurri bakar bat bera ere, ez da indarrean jarri. Ez da nik esaten dudala. Herritarrek, Aldezarrean bizi diren herritarrek esaten digute. Zertarako parte hartu, zertarako proposamenak egin, zertarako urratsak eman gauzatzen ez badira gero. Hori da aipatu dudana. Haserretuko zara, edo haserretuko zarete, baina berriro ere aipatuko ditugu herritarrek dituzten kezkak, herritarrek helarazten dizkiguten kezkak. Eta jarri nire hitzetan, jarri nire pertsonan, eta nahi duzun bezala adierazi, baina nik jarraituko dut adierazten, herritarrek adierazten didatena, eta nire taldean eztabaidatzen duguna, ni izango naizelako momentuz behintzat beraiek nahi duten artean, bozera mailea, eta niregan barima duzu arazoa, edo gure bulegoko atea ere zabali dago, jo dezakezu bai nigana, edo bai taldeko beste edonoren gana, zeren beti ere hitz egiteko prest gaude, eta udalgintzan jarraituko dugu, bai planu hontan, udalbatzan planuan, baita irekitzen diren parte hartze prozesu guztietan ere. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. Beste interbentziorik, ez, beraz, bozketari ekingo diogu, eta mugikortasun araudia onartzeko aipatu den moduan, onartzeko proposamenaren aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak, hortaz, onartutzat emango dugu, EAJ-ko eta PSE-ko zinegotzien aldeko botoekin, eta Agotxanitz eta EH Bilduren abstentzioarekin. 10. gaia dugu orain, eta 10. eta 11. gaiak udala batzordetik datozkigu, eta udala batzordetik datozkigun, lehenengo gaia da 2021-eko
plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendaren aldaketa. Eta gai horren ardura politikoa daraman Txisuni eskatuko diot, azaltzeko zerren egiten den proposamena, eta gero beste udal talde guztiek izango dute hitza hartzeko aukera. Eskerrik asko, Txomin. Gai honekin, langilegoari buruz, kasu honetan plantilla organika eta baita lanpostuen zerrendaren eri buruz, luze hitz egiten dugu, agintaldiro, urtero, hilabetero. Azkenekoa aurreko batzordean izan du da, eta argi dagoia, kasu honetan, barne antolakuntza eta etengabeko hobekuntza asmotan ja aurtengo 2021eko plantilla organikoan eta lanpostuen zerrendan aldaketan proposamena laugarrena dela, lehenengo urte bukaieran ingenun aurrekontuak onartzerako orduan 2021ekoa, eta eskerostik aipatu bezala poliki-poliki zenbait gai aldatzen jungera. Kasu hontan, bai, ikusi da programa batzuen amaiera eta beharrezkoa estrukturala diren lanpostu batzuk legeak hala eskatzen dituelako, eta orduan batzordean diktaminatu bezala proposatzen diren udalbatzara proposatzen diren aldaketak alde batetik da RPT-an bat arkitekto bat sartzea, bi administrari sartzea, bat hirigintzan eta beste bat idazkaritzan. Orduan, proposatzen dena da, legiak hala diore bai, iteak eta egin behar diren zenbait lanak egiteko lanpostu hori sortu behar dela, eta horiek altzen da udal batzara. Berriro diot, udal plantilla organikoen aldaketa bat, goi mailako arkitekto plaza bat, bi administrari plaza, bat hirigintza eta obra departamentuan, eta bestea idazkaritza departamentuan. Eta gero ere lanpostuen zerrendan, aipatu bezala, zenbait aldaketa egiten dire, kontutan izanek, aldaketa batzuek Eusko Jaurlaritzako gobernantza publiko eta autogobernuaren saileko toki administrazioarekiko harremanetarako eta administrazio erregistroetarako zuzendaritzaren idatzia kontutan hartuta, zenbait aldaketa egiten direre bai, alde batetik lanpostu bakoitzaren dedikazio erregimena ezartzea, hizkuntza eskakizuna derrigortasun data hasieran sarrerakoa zela ziona, hori idaztea, aldatzea eta data zehatza jartzea plazaren bat edo sortzen denean, eta gero lanpostu bakoitzari dagokion titulazioari buruzko baldintzak aldatzea taldearen arabera sailkatuta, eta hori hortan jarduten dugu aldaketa horiek egiten. Eta gaurko 10. puntua, hau da, 2021eko plantilla organiko eta lanpostuen zerrendaren aldaketa, kasu hontan aldaketa hauek bozkatzea proposatzen dugu. Eskerrik asko. Hitz hartzeak, bai, Igor? Bai, bueno, hemen aipatu da programa batzuen, aldi baterako programa batzuen amaierak ekarri dula plantilla organikoaren aldaketa bat. Eta jaso direla lanpostu batzuk, edo proposatzen dela jasotzera plantilla organikoan eta lanpostuen zerrendan aldi baterako programen lanpostu batzuk. Aldiz, azterketa, aipatu da behin eta berriro, eta azken urteetako eztabaidagaia dugu udal barruko funtzionamenduarentzako ezinbestekoa diren langileen egoera, eta onarpenera ekartzen zaigun proposamena aztertuta ikusten dugu plantilla organikoan 96 lanpostu daudela, gehi beste 2 alkateak izendatzen dituenak. Horietatik 29 zenbatu ditzakegu hutsik daudenak, eta beste 27 aldi baterakoak edo interinoak.
Hori da irakurtzen duguna aurkezten zaigun plantilla organikoan. Ahotsan hitzu dal taldetik, aspaldi, azken bileretan, adierazi izan dugu inflexio puntua. Gainbehera datorrela langilegoaren egoera Hondarribiko udalean eta inflexio puntu baten bila gabiltzala. Guretzat gaur egun ez da onargarria aurkezte zaigun plantilla organikoan lanpostuen eren bat utxik daudela ikustea. Eta beste eren bat aldi baterako langileek okupatzen dituzten lanpostuak izatea. Jakin badakigu hala ere, badaudela langile batzuk Hondarribiko udalean, ez daudenak lanpostuen zerrendan jasota, eta hori ere zuzendu beharrikoa dela. Guzti horrengatik, kontrako bozka emango diogu proposatzenen aldaketari. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. Bai, beste interbentziorik. Bai, Xavier. Langileen zerrenda importantea dago, aztertu dugu, eta datuak zuzen badira, ikusi dugu, zenbatu ditugu, 93 lanpostu zerrendatzen direla, 7 multzotara biltzen dira, idazkaritza, hizkuntza eta kultura, hor barruan dago euskaltegia, euskaltegiko irakasleak, kontu hartzailetza, hirigintza eta obrak, udaltzaingoa, gizarte zerbitzuak eta alkatetxarena. Aztertu ditugu zein olako banaketa dagoen jakin izateko, ze modu askotan egin daitekeen udal langileriaren azterketa, eta Igorrek aipatu du, utzi dauden lanpostuak, behin-behinekotasunean edo aldi baterakotasunean dauden langileak hori modu bat partitu egiten dugu, eta bestea da egitura, zein olako egitura duen Hondarribiko udala, eta hor agerian agertzen da zein olako joerak sustatzen diren tokiko gobernuaren aldetik. Gure ustez, sufritzen ari garen pandemia egoerak kalte handia egiten digu, baina aukera batzuk, zabaltze krisi guztiek egiten duten moduan, aukera batzuk ireki egiten ditu. Eta horietako bat zen, barrura begira jartzeko, eta zein olako herritarrei begira zein olako zerbitzuak ematen ditugun, eta ze baliabideak jartzen ditugu. Ikuspegi horretatik, plantilla organiko edo lanpostuen zerrenda egitea bere garrantzia, bere biziko garrantzia izaten duela. Idazkariak egindako txostenean esaten da, puntu batean, besteak beste, lanpostuak justifikatzeko, esaten du, aipatu egiten du, 708/1986 dekretoen bertan aipatu egiten dela, zuzkiduraren gehikuntza legezko xedapenak ezarritako nahitaezko zerbitzuak ezartzearen edo zabaltzearen ondorioa baita. Honekin guk legea aztertu ditugu, berdintasun legea ere, eta legearen ikuspegitik egin daitezken eta justifikatu daitezken adibidez berdintasun zaila, berdintasun teknikaria sortzea, baina ez da halakorik egin. Beste ikuspegi izan daiteken, ikuspegi ekonomikotik ze justifikazioa izan daiteken, baina udalaren, aipatu izan da hemen, altxortegia bestetik, finanziazio aldetik egoera berezi honetan, bai aldundiaren aldetik, bai jaularitzaren aldetik, bai estatuko gobernuaren aldetik, baita Europako zabaltzen diren dirulaguntzaren aldetik, ausardiaz jokatzeko momentua izan daitekela eta ez da horrela planteatzen. Guk behin eta birritan eskatu eta segituko dugu eskatzen,
Hondarribiko hiriak berdintasun saila eta berdintasun teknikaria behar duela. Eta behar duela plantilla organikoan. Eta segituko dugu esaten borondate politikoaren baitakoa dela. Irakurri dut legearen atala eta justifikatu izan daitekela, egunotan berriz ere ikusten ari gara etenik gabe ari dela emakumeen kontrako erasoak, gertatzen zaizkigu, eta oraindik ez dugu lortu hemen onartu genuen berdintasun plana abian jartzea. Guretzat, importantea da lanpostu horietan. Gero beste puntu bat azpimarratu nahiko genukena, da nola banatzen diren, kasu honetan, zuzkidura ze dirua jartzen den lanpostu bakoitzeko diferentzia handiak izaten dira batzuetatik besteetara, baina lehen aipatutako multzoen artean, okerren ordaindutakoak kuriosoa izaten da, kalkulatu dugu bataz besteko eta hezkuntza eta kultura bataz besteko lanpostuko kalkulatu dut eta 14.612 euro hezkuntza eta urrena okerren ordaintzen dena da gizarte zerbitzuetako langileria batez bestez 15.273 euro. Azpimarratu nahi du gizarte zerbitzuekin gertatzen dena. Indartu egin dira eta lorpen gisa, indartu egiten dira bereziki hirigintza eta obra atala, Txisunek aipatu dut, arkitektoak eta indartu egiten da udaltzaingoa, baina gizarte zerbitzua ahul geratzen da. Mingarria da. Mingarria da langileentzat, hor lanean ari direnentzat. Eta mingarria da guretzat, guk udalerri edo udal sozialagoa nahi dugulako. Eta ikuspegi horretatik gizarte zerbitzu indartsuak nahi ditugu, iruditzen zaigu izan dela ataletako bat sekulako lankarga izan duela pandemiaren inguruan eta modu prekarioan egin dela. Eta kasu honetan, banaketa ikusten baldin badugu, 9 lanpostu besterik ez dira aipatzen, langileen zerrenda, ez da iristen denen artean 10% izatera. Eta ere gutxiagoa da, kontu ekonomikoa egiten baldin badugu, 8% eskaz bat. Hemen agertzen dira gabeziak. Hala ere, eta Txisunek aipatu izan du eta ulertzen dut, eta ulertzen du, lana egiten dela eta egia da, lana egiten da, arazoak direla. Guk estimatu nahi dugu lan hori egitea kontra esandako arrazoiengatik kontrako bozka emateko motiboak baditugula. Baina iruditzen zaigu, batetik eraginkorra izango balitz, gure esku balego atzera botatzea eta berriz zerrenda berria egiteak kontrako bozka emango genuken. Baina alperrikako botoak ez emateko esandakoak eta gure argumentuak onartuko balira, guk abstentziora joko du. Beti ere, aipatuz eta berriz ere izango dugu askotan badakigu honek azerraldiak sortarazten dituena, egiten duguna berdintasun politikari dagokionez. Baina iruditzen zaigu etorkizuna eta geroari begira eta udal zerbitzuaren ikuspegitik egiturazko elementuak izango direla. Eta udalerri honetan, batez ere zerbitzutako, garai batean arrantzaleen herria izango zen, baina garai batean. Gaur egun batez ere zerbitzuetako hiria da, eta kontutan hartu behar dugu, langileria publikoa eta zerbitzu publikoa bai ikuspegi ekonomikotik, baina batez ere ikuspegi sozialtik sekulako garrantzia dauka. Zahartzen ari den gizarte batean ari gara, mendekotasun gero eta gehiago agertzen ari da, eta lehen aipatu izan dugu mugikortasun alorrean gertatzen diren elementuak, aipatu litezken baita ere natura eta ondare ekologikoan zein garrantzia duen sektore publikoa horien kudeaketan,
ez da aipatzen ere, baina geroari begira konbentzituta dago, zenbat eta alor soziala indartsuagoa izan, orduan eta gizarte hobea izaten dela, denontzat hobekuntza. Esanak esan, saiatzen ari naiz luzatzen Kalixari erronka egiteko, abertzainek egiten den interbentziorik luzeena, ez naiz gauza. Berriz ere, bera baino laburragoa hitz egingo dut, baina espero dut esandako argudioak aintzat hartuko direla eta ulertuko dela gure abstentzioa puntu honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Ez dakit erantzunen bat, bai, eman nahi bada. Eskerrik asko, Xabier, egindako ekarpen guziengatik eta esandako bitzetatik hasiko naiz bat. Azerraldia eta mingarria, azerraldia, nik egia esan, pozik nago esan dituzun guziakin, noski guri tokatzen zaigu RPT-en eta lanpostuen zerrendan aldaketa, noski batzuk ekarri direla, guretzat beharrezkoak, eta horrek ez bezan nahi, zuk esandako guztiak ez direla beharrezkoak, noski baietz, dena batian ezin egin. Plangintza bat egiten ari da, urtetan kostatzen zitzaigun, urtian behin lanpostuen zerrenda aurrekontuekin onartzea, aurten ja lehen aipatu duten bezala laugarren aldia da, urtia amaitzeko denbora falta da eta berriro etorriko hori zenbait aldaketa proposamenak, landu ondoren. Eta kasu honetan, mingarria esan duzunien ez dut esaten mingarria egiten zaigula. Ez da niri mingarria edo guri mingarria egiten zaigula. Mingarria da eredu bezala jarriko du arkitektua jarri da, eta legiak esaten dio beste beharrezkoak diren batzuek, baina mingarria da lege batek esaten dula arkitekto bat edo beste lanpostu bat beharrezkoa dela, baina beste aldetikan beste lege batek, estatuko legiak ere, esaten duna da lanpostu hori ezin dugula atera. RPT-en sartu. Gure asmoa da, zenbait lanpostu estrukturala direnak, eztabaida hor dago egiten direnean programak eta bar, legiak ez duzten, bai Europatik eta bai Madridetik, zenbait lanpostu sortzen, baina bestalde batetikan eskatzen digute zenbait zerbitzua ematea. Eta bai aldi susten dute programak egitea. Eta gu badakigu hori legala dela, baina zenbait lanpostu estrukturala direla. Hortan nik uste dut denak ados gaudela. Bai, gobernu taldea, talde guziak. Eta baitare, komitea, luze hitziten dugu. Gaur ari gera udal batzan, batzordetan ere egiten dugu, eta gero iruditzen zai, Xabier, bai ere partikularki gai hau jorratu dugula eta jarraituko dugu behin baino gehiagotan. Baina guk hau RPT-an arkitekto plaza sortzea edo beste bat, ez du esan nahi posible dugun atera, zatik bat, plaza berriak sortu eta RPT-en sartu legeak usten du. Baina konkurtso oposizioa ateratzea ezinezkoa dugu gu nahi ditugun plaza guziak. Demagun, denak ados jartzen gerela. Eta 20 plaza direla, berdintzait kopurua. Ezin dugu. Arkitekto plaza hau edo beste lanpostu bat ateratzeko egin behar dugu. Bat, jubilazio bat egiten denean hori amortizatu eta plaza berri hori atera. Edo, reposizio tasa duguna 1,5koa hori egokitu. 0,5 horrek guri etzaigu balio, esati beti da bat edo bat. Eta orduan zentzu hortan noski ados gaudela. Eta mingarria da geozta herritarrak zerbitzu gehiago eskaintzea, guk asmo izatea zerbitzu hobetogo ematia, modu erosoan ematia, eta bestalde batetikan legiak esaten du beharrezkoa direla gizarte zerbitzutan bezala, lehenguan egokitu genuen, orain bezala, irigintzan guain. Lehen, ogasunian egintzen ere bai. Aurretikan, gizarte zerbitzutan programa batzuk amaitu aurretik ja, lanpostu horiek sortu RPT-en hor daude. Eta saiatuko gara, udala poliki-poliki horrela egiten. Guri tokatzen zaigu, 2 urte eskas falta diren agintaldia bukatzeko lanian jarraitzen, pausoka, eta beste alde, hau
ez da bukatuko ez agintaldi hontan eta ez hurrengo bi agintaldian. Zatik, administrazio orokorrean, berdin da estatuan, berdin zait Eusko Jaurlaritzan edo Foru Aldundian dagoen arazoa guk ere hala dugu, eta zentzu hortan noski ados gaudela, hobetu behar dela eta zerbitzu gehiago, zerbitzuak hobe eman behar dela, eta noski jakin badakigula zenbait programa legala direnak, batzuek estrukturala direla, noski bai, nik uste dut hortan ados gaudela. Gaur ekarri dugu, lortu duguna, espediente bat osatu, den egin eta hori aurrera egin. Nik ere posible dut atzera begiratut esan, hau egin bagenu edo lortu bagenu egitea, ez dela gobernu taldean egotia edo ez egotia, gero bestalde batetik da lan asko jorratu behar da, eta lege asko daude, eta legeak, azkenian lege asko, eta kontrakoak dira. Hau egin behar da, baina ezin dezu kontratatu. Eta argi dagona, lehen, bigarren puntuan, erreparo hitza atera den bezala, zenbait lanetan, errexena da, espedientia betetzen da, administratiboki ez dago inungo reparorik, kontu hartzailea bere lan egiten du tokatzen zaiolako, baina ez bada, ez leitzen, adibidez, etxez etxeko laguntza, edo beste kontratoren bat, administratiboki ez dago reparorik, talkatiak ez luke hori altxatu beharko, baina zerbitzua zen emango, zer da hobia orduan, gauden funtzionario gutxiko puru hori azkenian atia iztea, zerbitzuak emango dire. Eta reparoak zenbait momentotan jarraituko dire, zatik administrazioan aurrera jarraitu behar du. Momentu hontan gu gaude, eta bigarko egonian dagonian berdin jarraitu beharko du. Eta pertsonalan gaia lortu dugu alde batetik komitekin gaia jorratzia, urrengo gaia ere pertsonal gaia da hor dago, aipatuko dugu guain tokatzen denean, eta noski hobetu behar dela. Eta eskertzen dizut bai, abstentziora jotzia, Xavier, oso errezka zenuten kontrako ematia, eta eskertzen dizut egiten den lanketa mai gainean jartzia eta aipatzea, eta niri iruditzen zait gai askotan ados gaudela. Ritmoak zuentzat batzue direla, eta guk dugun ritmoagian ez dela nahikoa zuentzat. Hori ulertzen dut ere bai, baina jarraituko dugu, eta agintaldia bukatu baino lehenago, espero dugu, oraindikan errepeten lanpostu gehiago osatzea, eta baita ere zenbait lanpostu ateratzea. Gero aipamen giz esan duzun bezala orokorrean, ordainketa hori nik uste dut datuak udalbatzatik aparte biratuko ditu, zatik zenbait soldata bai kulturan eta zera niri iruditzen zait, ez dirala baxuenak, baina hori jarraituko dugu hitz egiten. Eskerrik asko, Xavier. Bueno, ez dakit, broma barkatuko dira zuen, minon lasai, ez dago lehiarik zeinek hitza zeinek luzeago egin, Zan edut broma aipatu da, minon horretan. Bueno, irutzen zaizue bosketari ekiteko moduan gaudela, bai? Orduan, 2021ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendaren aldaketaren alde, kontra, abstentzioak, beraz, gehiengoz onartua, EAJaren aldeko botoekin, ahotsan hitzen kontrako botoekin, eta PSE eta EH Bilduren abstentzioekin. Eta 11. gaira iritsi gera, lehen aipatu duen bezala, udala batzordean, oraintxe izan den elkarrizketa horretan bete-betian sartzen den lana da, nion zehatz esateko da Hondarribiko udaleko aldi baterako lan poltsak kudeatzeko erreglamenduaren onarpen proposamena. Eta ari beretik, batxizun, eskatuko diate azalpena egitea, eta beste udaltaldeek eta bozeramalek noski hitzartzea. Eskerrik asko Txomin, bai, aipatu bezala gai hau luze jorratu da, teknikoki ere luze zandu da, luze landu da, eta azkenian aurkeztu den dokumentua batzordera aldaketaren batekin kontutan hartuta, atera da,
Gauz bada asmoa, guk zer nahi genuen eta beste aldetikan ulertzen dut ere bai, eta hemen ditugu bai idazkari Andrea eta bai kontu hartzaile Andrea, bakoitzari bere lekuan egotea tokatzen zaio, eta lanpoltza bat osatzeko lege aldetik ere minimo batzuek edo egile esan gehienak bete behar dira, eta orduan helburua ikusita lehen aipatu den bezala administrazioan ditugun arazoak gu guriak ere, helburua da erreglamendu alde batetikan lanpoltzakin norbait baja edo norbait ez dagoenean edo programa baten edo beste lanpostu baten langile bat beste udaletxera edo administrazio batera juten denean edo jubilatzen denean plazatera arte epe hori lanpoltza batzuez hornitzeko arazoak daude administrazio gehienetan eta horregatik asmoa da eta landu ere bai eginda erreglamentua Hondarribiko udalean aldi baterako lanpoltzen eraketa eta erabilera arautzea. Bai eta bitarteko funtzionarioak eta aldi baterako lan kontratudun langileak hautatzea ere. Aldi baterako pentsatzen dena da erreglamentu honekin udalan beharrezkoak diren aldi baterako zerbitzuak emateko langileen hautaketari aplikatuko zaien bai eta dagozkio prozedurazko zerrenden kudaketa ere eta kasu honetan aldi baterako bitarteko funtzionarioak izendatzerakoan, karrerako funtzionarientzat, baita ere aldi baterako programetarako, bitarteko funtzionarioak izendatzerakoan zeregin pilaketagatik ere bai, eta gero ere bai karrerako funtzionarioak zerbitzu eginkizunetan izendatzerakoan ere. Orduan, reglamento bat eginda, noski alde batetikan lehen eskatzen zen, guain eskatzen da, eta nik esango du, nik ere nahi nuke gehiago egitea, eta kasu hontan, lanketan hor gaude, kasu hontan batzordean diktaminatu zen ere bai bere eztabaidakin, baita ere langile komitekin hitz eginda, adostuta dago ere bai, eta noski arautegi hau hobetzerik egongo dela, baina dokumento bat bizirik dagonez, aldaketak oraindik ez dugu onartu, proposatzen dugu onartzea, eta espero dugu onartzea, gero ere aldaketaren bat egin behar bada, egingo dira, zeren dokumento hau bizirik dago, eta argi dago, helburua dela gu dugun udaletxean dauden langileak lanpoltza horiek ikusita berriro diot zailtasuna dauden beste administrazioetan, bai tokiko gobernutan, beste udaletxetan, edo bai foru aldundiko, edo ibapeko lanpoltzatan ere bai, zenbait arazo egoten dire, guk lanpoltza bertako langile propioekin egitea lanpoltza bat. Jakin badakigu horrekin ez gerela denari iritsiko. Aukera ere badago, gero ere beste administrazioetako lanpoltzak eskatzea. Eta asmoa, benetako asmoa, hau onartzea, eta bai, zenbait plaza konkurtsora ateratzea, eta horrek ere egingo zuen espediente hori gauzatu ondoren lanpoltza bat indarrian egotea. Baina kasu honetan, bozkatzera ekartzen dena, Hondarribiko udalako aldi baterako lanpoltza kudeatzeko erreglamenduaren onarpen proposamen. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, bai beste udaltaldeak, Igor. Bai, mi esker. Ahotsan hitz udaltaldetik uste dugu gobernu taldea norabide okerrean doala. Kaineko udal batzan ere, jardun ginen, aldi baterako araudien inguruan, orain aldi baterako lanpostuak kubritzeko, lanpoltxak egiteko erreglamendua eta norabidea okerra da. Norabideak ez du izan behar aldi baterako langileak nola hornitzen ditugun, baizik eta karrerako funtzionarioez nola osatzen dugun udal langile taldea. Lehen aipatu da, denboran edo erritmo arazoak izan daitekela gauza, eta
gu ez gaude ados. Txomin alkate denetik, azken 6 urteetan, oposizio konkurtso bakarra esango nuke burutu dela. Izendatzea beste bat ere, baina konkurtso gisa bakarra. Eta erretiro hartutako langileak eta beste arazo batzuengatik bertan ez daudenak ja ere, 11. Txisun arloko arduradun denez geroztik, 10 luze pasatu da. Eta esan beharra daukat, aldi baterakotasunak gora besterik ez duela egin, hala nola, zerbitzu prestazioen kontratazioak edo subkontratazioak ere gora besterik ez duela egin. Hori ez da bidea. Ekaineko udalbatzan aipatu genuen legedia irtengo zela estatu mailakoa, noski. Izan ere, Europar Batasuneko direktiba 1989 urtea ez geroztik indarrean dago. Debekatzen zuen interinitateaz abusu egitea 1989 urtetik. Hainbat eta hainbat aurrekontu legeditan aldi baterakotasunaren 8% muga ezarri zen azken urteetan. Eztabaidatu dugu horren inguruan ere. Eta gure aldi baterakotasunak gora eta gora besterik ez du egin. 160 gorakoa. Azken astean irakurri dut zenbait informazio esaten zuena Euskal Autonomia Erkidegoa zela Europa mailan aldi baterakotasun tasarik altuena zuen lurraldea edo lur eremua. 140 aipatzen zuen. Eskuak burura bota nitun. Hondarribiko udalean, azken txostenaren arabera, 160tik gorakoa dugunean alde baterakotasun tasa. Hau ez da kasualitatea. Hau politika baten ondorio da. Politikak eraman gaitu gauden lekura. Ez dire legediak izan. Ahotsan hitzu daltaldetik, behin baina gehiagotan, laguntza eskaini dugu aldi baterakotasun tasa jaisteko lanketa egiteko. Guk geuk parte hartzeko proposamena ere egin izan dugu azken aldian. Lehenagotik esaten genuen, bide horretan hartzen ziren erabaki guztiei baiezkoa emango geniela. Baina ikusten duguna da aldi baterakotasun tasa mantedua da ondiktuko dituzten neurriak besterik ez ditugula hartzen. Gaur hemen aipatu da, ez dela legealdi honetan Hondarribiko udal langilegoaren egoera konponduko, ez da datorrenean ere. Zein erantzia utziko diegu Txomin ondorengo agintariei? Europako aldi baterakotasun tasa handiena duen langile taldearen ondorengotza utziko dugu? Ez nuke nahi. Aipatu dut Europar Batasuneko direktiba 1989koa dela. Europako Justizia Auzitegiak ere ebazpenak egin ditu. Administrazioak abusua egiten dula aldi baterakotasunarekin. Hondarribin baditugu langileak 15 urtetik gora aldi baterakotasunean lanean daudenak. 15 urtetik gora. Hori da abusua da. Eta ez bakarrik Europako direktiba, Europako Justizia Auzitegia, baita Espainiako Auzitegi Gorenak ebatzi ditu sententziak zentzu berean.
Eta gu ez gera gai izan, egoera aldatzeko. Ekainan aipatu nuen, inflexio puntu baten bila gabiltzala. Egoeraren okertze honi inflexio puntu bat bilatu nahi diogu. Eta gaur hemen proposamen bat egingo dugu. Izan ere, estatu mailan 14/2021 errege dekretu legea publikatu da, uztailean. Eta bertan aipatzen da, 10 urte baino gehiago interino bezala lanean aritu diren, administrazio publikoan lanean aritu diren eta oposiziorik izan ezten langileak egonkortu daitezkela. Horrek oinarria dauka, lehen aipatu dudan bezala, bai, Europako Justizia Auzitegiak eginiko C-726/2019 ebazpenan, bai, Auzitegi Gorenak eginiko 649/2021 ebazpenean ere, eta proposatzen du errege dekretu horrek 10 urte baino gehiago lanpostu berdinean eta interino modura lanean dauden langileak egonkortu daitezkela. Lehenengo urratsa izan beharko luke, egonkortu dezagun, gaur eskatu dut, zerrenda. Badakit, teknikariak txisuni helarazi diola zerrenda, nik ez dut jaso. Ez dut gustoko egoera hori. Izan ere, uste dut, informaziorako eskubidea badaukagula, eta zinegotzi garen guztiok gutxienez berdina. Baina nik ez dut jaso, gustatuko litzaidake jakitea zenbat dauden egoera horretan. Pentsatzen dut, 10-tik 15 langile arte egonkortu ditzazkegula. Eta hori izan beharko luke udalbatza honek hartzen duen lehenengo erabakia. Proposamen bezala mahai gainean jartzen dugu, adierazten dugu proposamen hau urrirako gauzatua izatea gustatuko litzaigukela, ohiko udalbatza urrian baitugu, eta ez balitz gauzatuko mozio gisa aurkeztuko genuela. Baina proposamena gobernu taldearen esku uzten dugu, legediak ontzat ematen duelako, urrats garrantzitsua izango litzatekelako, eta egonkortasunera begira uste dugu inflexio puntu hori bilatu dezakegula. Jorratu dezagun, baina gu behintzat aldi baterakotasunean araudiak egitea uste dugu okerra dela. Ekaineko udalbatzan aipatu zitzaigun. Ez dagola iturririk gu asetuko gaituenik, eta ez da lehenengo aldia esaten dudana, inflexio puntua bilatzen dugu. Okerrera ezin dugu egin, hobera egin behar dugu, eta horrelako neurriek aldi baterakotasuna arautzen laguntzen duten neurriek okerrera besterik ez dute egiten. Lehen aipatu dut politika baten ondorio dela. Eta luze xamar nabila, eta barkatuko diazute, bukatuko dut, aipatuz, iturria, orain arte EAJak edo EAJaren udal gobernuak edaten aritu den iturriak ardoa daukala. Maritxuk Bartolori iturrira gonbidatu zion bezala ez gaitzazue guri ardoaren iturrira gonbidatu. Horrek mozkorraldea ekartzen duelako eta bila dezagun ura duen iturria eta zuzendu ditzagun, aurkitu dezagun bidea eta zuzendu ditzagun Hondarribiko udaleko egoerak, langilegoaren egoerak. Mila esker. Eskerrik asko Igor. Beste hitz hartzerik? Xavier? Labur
labur hitz egingo dut, zinez. Bakarrik azaltzeko, guk ere pentsatzen dugula dokumentu honek beharko luke aldez horretik ideia bera da, Igorrek esan duena, hau da, bertan dauden langileen egonkortzeko egitasmoa. Eta horrexegatik funtsean, eta laburtu beharrez, guk eskatzen gaitu bereziki lehen izan dut, eta errepikatu nahiko nukeen gizarte zerbitzuen egoera, gure ustez hor, prekariotasun edo prekariokeri esan beharko genuken maila bereziki kezkagarria da. Horrexegatik, kasu honetan bai gure bozka kontrako izan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier. Ondo iduritzen baldin bazaizue, bozketari ekingo diogu. Eta orduan, aldi baterako lan-poltsak kudeatzeko erreglamendua onartzeko proposamenaren alde. Kontra. Abstentzioa. Hortaz, gehiengoz onartua EAJaren 9 botoekin, kontra Agotxanitz eta EH Bilduren 4koekin eta abstentzioa PSren botu batekin. Eta herritarrak batzordea dugu horrengo bi gaien ingurunea, eta herritarrak batzordean 12. gaia Antoni Etxeberria Mendizabal plaza izena jartzeko proposamena dugu. Gotzone, hitza emango dizu, eta azalpena egiteko, eta gero besteek hitzartzeak egiteko beste taldek izango dute aukera. Oso ondo, eskerrik asko Txomin, arratsaldean guztioi. Hondarribiko kali zendegian izen femeninoen presentzia handitzeko proiektuarekin jarraituz, gure berdintasun planean jaso dugun bezala, eta Emeki elkarteak hala proposatua, Amute auzoan Kaputxinon Elizaren parean dagoen plaza, Antoni Etxeberria Mendizaban plaza, izendatzea proposatzen dugu. Antoni Etxeberria Mendizabal 1914ko urtean Aiako Lokate Bazarrean jaio zen, eta Donostitik Hondarribiko Amute auzora etorri zen senarrarekin eta izango zituen 10 seme-alabetatik lehenengo 4ekin. Bertan, bere izena eramango zuen taberna ireki zuen. Sukaldari bikaina eta pertsona adoretxoa zenez, auzoko jende asko laguntza eske behar ezberdinetarako beregana jotzen zuten. Hala nola, emagin lanak ere egin zituen. Bere bizia eman zuen hain ezaguna izan den Antoni tabernak. Amuteko bizilagunen elkarterekin, elkartu ginen, Emeki elkarterekin batera, eta beraiek proposamena atsegin handiz hartu zuten. Antoni oso pertsona maitatua izan baita auzoan. Kasu honetan, auzoan 5 eraikineri eraikiten diote. Beste batzuetan bezala, udala arduratuko da bizilagunen izen aldatzeko beharrezko izapideaz egiteaz. Proposamen hau, Emeki elkartetik aurkeztetako 7 proposamenetatik 5garrena da. Beste aurreko udal batzetan 4 onartu ditugu, eta elkartekin proposatu proposamen ados bat lortzeko lantzen ari gara, beste 2 proposamen geratuko lirateke. Antoni emakume langile borrokalarien belaunaldi hori irudikatzen du, indar, adore eta sakrifizio handiarekin onena eman dute eta osokidei lagundu diete behar izan duten famili aurrera ateratzez gain. Erreferente bat pertsona gisa. Hau batzorretik pasa genuen, buskatu genuen, eta gaur udalbatzara dakargu gure proposamena buskatzeko. Eskerrik asko. Bai, hitza hartu nahi da. Bai, Xavier? Bai, eskerrik asko Txomin. Nila kasi gabon esan beharko dizuet. Hasi nahi dut behin aipatzen modu positiboan bolaratzen dugula. Emeki eta Hondarribiko udal gobernuan artean kale zendegiaren inguruan egiten ari den lana. Jendarte patriarkalean bizi gara eta emakumearen ikusgarritasuna sustatzea ez da ahuntzaren gauerdiko eztula, ezta? Beraz, ekimenarekin ados gaude. Baina, berdintasunaren gaia
herritarrak batzordean lantzen denez, eta gu hemen lanerako gaudenez, eta soilik alde kontra edo abstentzio esateko, gure abstentzioaren zergatia esplikatzeko lizentzia hartuko dut. Batzordean gertatu bezala norbaitek ez badu kontrakorik esaten. Legealdiko lehenengo martxoak 8 bueltan onartu genuen lehendabiziko berdintasun plana. Oraindik abian jartzea lortu ez dugun berdintasun plana alegia. Hurrengo martxoaren 8 egun horren izenarekin plaza bat izendatu genuen. Eta geroztik, udal gobernuaren planaren, sailaren eta teknikariaren gaia lantzen baino, eremu simbolikoan ikusten dugu lanean. Gipuzkoako aldundiak bere webgunean tresna ezberdinen artean badu berdintasun baliabideen mapa izeneko bat. Bertan, herriko baliabideen arabera kolore ezberdinak azaltzen dira, kolore ezberdinez, azaltzen dira herriak. Ta zein da Hondarribiaren kolorea? Grisa. Berdintasun gaietan herri honek kolore beltza ez duenean, grisa duela dirudi. Zeren Gipuzkoan, 10.000 biztanletik gorako udalerrian artean, soilik 2 geratzen dira berdintasun egitura egonkorrik gabe. Eta EH Bilduk ez du zerrenda horretan Hondarribia grisez ikusten jarraitu nahi. Zerrendaren 2. postuan Lasarte Horia dugu. Berriki, Olinpiar Jokoetan zilarra lortu duen Maialen Txorrauten hiria. Lasarte Horiako kiroldegira joanez gero ikusiko dugu Maialen Txorraut izena duela guneak. Baina berriz ere, simbolikoan egiten den lana ez dator bat instituzio egituretatik egiten den ahalmenarekin. Beraz, modu positiboan ikusten dugu Antoni Etxeberria Mendizabalek bere tabernatik gertu egindako lan guztiaren ondoren plaza izena edukitzea. Baina Lasarte Horian edo Hondarribian gaur, kale edo kiroldegi baten izena jartzeko meriturik ez duen emakumeek ere aintzakotzat hartzea merezi dute. Egunerokoan sortzen diren arazoak konpondu eta bizi duten errealitatea eraldatzeko udaletxetik ganoraz konpontzeko aurrera pausuak faltan botatzen ditugu guk. Eta Maialenek eta Antxonik ulertuko dutelakoan, gu abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier. Beste hitzik hartzen espaldin bada. Orduan bozketari ekingo diogu eta aipatu dugun bezala, Antoni Etxeberria Mendizabal plaza izena jartzeko proposamenaren alde. Kontra? Abstentzioak? Beraz, aldeko botoak EAJ Botxanitz eta PSRenak eta abstentzioak EH Bildurenak. Eta gaurko azkeneko gaia, 13. Taupadak gobernuz kanpoko erakundeari diru laguntza izenduna emateko proposamena. Oraingoan ere, Gotzoneri eskatuko diot, hitza hartzea, mesedez. Eskerrik asko, Txamen. Taupadak gobernuz kanpoko erakundetik koronabirusaren pandemiaren aurre egiteko San Ignacio de Motxosen osasun sistema indartzeko operazioko emergentziko diru laguntza eskaera jaso dugu. San Ignacio de Motxoseko osasun sistemaren ahulezia agerian geratu zen. Jarrita daukat. Ez da entzun? San Ignacio de Motxoseko osasun sistema ahulesian geratu zen pandemia dela eta hau indartzea da helburua. Koronavirusaren gaixoak hartatzeko beharrezkoa den tresneria, medikuaz erosiz, baita botikak, frogaztarnak eta bar. Iaz, hasitako indartzearen ildotik lanean jarraitzea suposatzen du. Era horretara, kutsatutako pertsonek ahalik eta azkarren ardatuak izan daitezen 80 kilometrara dagoen ospitalera joan beharrik izan gabe. Era horretarako emergentzirako diru kopuru bat aurreikusita dagoenik eta gobernu taldearen borondatea honelako egoeretan laguntzea dela ikusirik, Taupadak gobernuz kanpoko erakundeekin elkartu gara eta adostu dugu 1.500 euroko diru laguntza izenduna sortzea
taupadak larrialdi egoera honi erantzuteko. Hau ere joan den osteguneko batzordean aipatu genuen eta gaur dakargu bozketarako. Eskerrik asko. Bai, hitz hartu nahi da? Ez? Ezten aldetik, ere ez? Orduan, taupada gobernuz kanpoko erakundeari diru laguntza izenduna emateko proposamenaren aldeko botoak, hau batez onartua. Hortaz, ez dakit norberaren apustua edo kiniela zeintzen, gaurko hasiera ordua bagenekien, bukaera ordua ez. Uste dut, 13 gai egiteko ia 2 ordu terdi hartu ditugula, noski gai horiek, beti aipatzen dugun bezala, ez dira gaur agortu eta jarraituko dugu. Eskerrik asko guztiei eta Xabierrak aipatu duen bezala ja Gabon esan beharko dugu, ez? Eskerrik asko.